Venga, Rubén.
Sujeta, ¿eh? Sujeta, Rubén. Sin miedo, ¿eh? Sin miedo, ¿eh?
Arratsaldeon deizuela, Hernaniko galar eta pilota lekutik, uda amaiera honetan, iraila pare honetan, jakin badakizue, buruko erremonte txapelketa jokatu hoi dela eta aurten ere zailtasun. Txapelketa aurrera doa, esan liteke gainera azken txanpara iristen ari direla, eta guk gaur hain justu ligaska izten duen neurketa eskainiko dizuegu ez nola nahikoa, Urriza eta Barrenetxea laugarrenaren arteko buruz-burukoa. Iñaki Gaztelu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Leitza aldean ez da giro, baina xuxen eta preste etorri zara partida honek ematen duena ikusleei azaltzeko. Bai, bueno, hontan pasatu gabeintzat eta negatibo eman dut eta bastante pozik etorri gata, partidu polit bat ikusten duen da gustua gelitzen gara. Bueno, COVID-19ak Leitza bakarrik ez, Euskal Herriko txoko guztiak aztoratu ditu, baita galarreta ere, bistakoa da, aparteko neurriak hartuta, aforoak murriztuta, segurtasuna eta garbiketa bermatuta, ateak zabalik eta esandakoa, buruko txapelketa abian azken txanpan hain justu. Gatozen pilotarekura, gatozen kantxara, beroketa lanetan ari direlako, Barrenetxea laugarrena, txapelduna alegia eta Urriza, Iñaki, zer eman dezake partida honek? Hombre, partidu hau beti da ikusgarria ez, lehen gurteko bi finalistak die, final oso on bat jokatu zuen, eta bi puntero die baiatzen eta aurren, eta partidu on bat ikusteko aukera aukeun. Aurten igual Barrenetxea ez du oso puntu narrapatu, eta Urriza berriz fuerte ikusten da, baina bueno, ikusin barra dago, eta zer erakustaldi ematen diguen. Pena da, baina esan duzu, neurketak ez dauka txapelketari begira edo sailkapenari begira garrantzirik. Iruñako aurrelariak lehen da biziko tantoa erdietsi du. Egia esan, biek ibilbide erabat desberdinak egin dituzte azken partida honetara, ligaxako azken partida honetara iristeko. Ez da Barrenetxearen urtea izan. Ez, aurreneko partidu joanenean kontra uste jokatu zula eta galdu zula, eta ez zitzaion oso fin ikusi, igual geldialdin ondoren mano-manoko entrenatzen eta igual ibiliko zen, eta etzen oso fresko ikusi, eta Urriza aldiz ikusi zen superiodera handikin ikusten nun partidutan oso errexira aziz, eta behat denbozin partidu markatuz, beak eamanez partidut. Hendika Barrenetxearen ibilbide kaskarraz ari ginela, hortxe, Hernaniko aurrelariak beren da biziko tantoa eskuratu du, bana, esan behar da dena den, Urrizak bi partida jokatu ditu ligaxka honetan, biak aixe irabazita, Joanenearen kontra eta Endikaren kontra pentsatzekoa da gaur irabazten baldin badu ere geixo kostatu behar zaiola. Bai, ikusi behar da, nik uste Barrenetxeak abertze errendimentu ateatzen duen. Berak sakekin dauke ze handie, konfiantza handie, eta sakek funtzionatzen duenen normalen berake ongi funtzionatzen da. Sakek ez badio funtzionatzen, bastante bajatzen da bere errendimentue, porque askotan falta zaizkizo 6-7 toikin ditozonak zuzenen, eta dominatzen da joaten zala zea guzitan, tanto gehienetan sakatzen dozonen, baina ez dizonen funtzionatzen beste kontran iken dizkizo tanto, eta orduan gehiago sufritzen duen pilotaria da. Botillorak ere gaur berriak, Urrizarena behintzat bai, Etxeberria hirugarrena, pilotari hoia eta Endika Barrenetxearekin berriz aritze zubiri. Sakatu du Urrizak, Barrenetxeak eraman, ez ba. Hor, sakea eskura eman dio, hoi mano-manoko tanto tipiko bat da, sakea ez bali medozo kentzen, askotan kontran iken dizue. Beste xua be, ezkerpaetan sartu do eta ezin izan du eraman Urrizak. Bina, lehen da biziko minutu hauek behintzat, txukundoaz, poliki, partida luze joan liteke, hola berdintzen joaten baldin badira behintzat. Mano-manoko ixe dauke, mano-manokin dago izaten dela denboa tartek tantotik tantoa luze xamarrak. Eta gero tantea barlima da berdin xamarra, orduan eta luzego. Baina egia da, tanto batetik bestera pasatzen den denbora askotan luzegia izaten dela.
Barnetxeak bere doai handiena baliatu beharko luke sakea alegia. Urriza gailendu nahi baldin badu. Indartxu ala ere, Iturramakoa kanpora joan zen. Zaila zen. Bai. Hor Barrenetxea belaunen gainen aiatu da eta eskapada bezala indo, justu saskin sartu do eta kantxan eskubiko arrastotiken zentimetro batzuta zinpio da eta orduan Urrizat despazatu inbarri izan du eta gero ez do saskin sartu. Ja nahiko behartuta heldu zen eta behartu hortan ez do sartu saskin. Aipatu dugu, Urriza nolabait esatearren matematikoki ez, 16 tantu egin behar ditu gaur finalean sartzeko, baina erraz ikusi dugula finala aurreko ligaxka honetan, 30 eta 19 irabazi zuen Endikari, 30 eta 20 Juaneneari. Bai, hor bi partiduk aixe eta ito, bueno, Juaneneana geixio estutuzun, porque uste dut Juanenea egon duzela, bi tantora hor, 21 eta 19 edo momentu baten egon duzela, eta ematentzun estualdi bat emango ziola, baina azkenen takada batekin berak ateazun. Eta gaurko partidue, hoxe, ez balimado, hola, zeo arraro ez balimada gertatzen, eta amazazpitik bera gelitu, bera finalista izango da. Juanen, aipatu duzu Iñaki, zalantzari gabe, buruzburuko aurtengo ezustekoa, bera izan da. Eta finalera iritsiliteke, aukerak badauzka, Endika Urrutiaren aurka jokatuko du irailaren 19an, eta elkarren aurka jokatu zuten partidan, iraila aseran ligaxka horretan hain justu, 29 eta 30 irabazizion Juaneneak berak. Bai, egia da, Juanenea etorri dela, hasi dela bebetik ez, eta beti izan duela pilotari bat, ikusten zitzaiola aukera zeukela, mano-mano zeo zeiteko, eta bai parejatan, eta oso indartxue da, pilotan jokatzen badaki, eta aiatu zitekela gora, eta partiduk irabazten hasi zen, eta gora aiatzen zenen, ja ematen zuen beldur pixko bat, aiatu zenen eta sartu zenen goiko laukoten, santzun honek posibilidade bauzke ezatiken, bote korridon ongi molatzen da, sakatzen ongi molatzen da, ematen do saken batzutan da, ez do sakekin mina ite, baina oso kostadutik sakatzen do, eta frontise joatakoan ezkerparetara askotan pikatzen do, eta da pilotari bat mina iten duna, gero velozidadea handia duke, golpen, eta horrekin kontrario hori mina handia egiten dio. Eta da, sorpresa hon bat, nik uste pilotari bat beti espero zena, eta aiatu da, eta beti kontutan eukitzekoa dela. Irailaren 19an esan dugu, jokatuko dutela finalerdi hori, Endikak eta Juaneneak, eta finala, irailaren 26an, eta okerrik ezean, gaur Urrizak 16 tantu behar ditu bai, matematikoki sailkatzeko, baina okerrik ezean, Javier Urriza finalean izango da, eta irailaren 19ko final aurre hortatik aterako litzake ez, finalerako bigarren pilotaria. Hoi da beste semifinalista Endika da, eta Endika nik ikusten dut beste pilotari bat beti gaitasun ikusi diotena gora aiatzeko, zatik dauzke dena dauke, sakea dauke, aurrerari izan du da, aurren molatzen da, hauan atzelari dabil, rebote ona dauke, hanka onak, eta oso pilotari kompletoa da. Eta egia da, beti gelitzen zela beti semifinaleko ateetan da zea, eta aurten hortxe da, olare bai, bere aukera hortxe daukela. Iaz ere, final aurre hortaraino iritsi zen eta nahiko du saldi askoak, pausu bat gehiago eman eta finalera iritsi. Bai, partidu oso politia gelitzen da, eta gaina aurretiken 50-29 intzuten, eta gelitzen da oso iriki, eta gaina nik uste aliziente handia daukela partidu horrek. Ez dagoelako favorito klaroik, eta bi herritarrak digaina, bi saldistarrak, eta politia partidu. Bueno, Barnetxea eta Urrizaren artekoa berdinduta doa oso, bosgarren tantua egindu Urrizak, ez laugarrena Barnetxeak, 5-4 ez? Sakea Barnetxea laugarrenak egingo du orain? Bai, ez die, oandik ez du ikusi tanto bat peloteatu egi esan, tantoak asko hasieran esan duen bezala hidi gertatzen. Buruz-buruko txapelketa, neurketak izaten du hori ez? Bai, asko die, saketik indarko tantoa, edo sakerreston indakoa, edo sake oso ona balimadere, zestoa nola bat sartu eta txapagaina aiatu dela eta tanto, eta gertatzen die olako asko. Atera du Endika Barnetxeak, eraman Urrizak, iritsiko da Endika.
Urrizak ere eraman du hori eta tanto. Bai, errebotea bota dio, minei nahi zion errebotea botataino Urrizak eskubiz erreboteatzen do, eta normalen eramaten ditu pilotak eta gainean mine egiten do. Urrizari mine egitea ez baita erresa. Beso luze horiekin badirudi iskin guztietara iristen dela Iruñako aurrelari eta txapeldun handia, 6 txapel dauzkalako Urrizak buruz buru. Bai, azkeneko hamarkadan ikuste berak diferentzia handie markatu dula, eta pareja eta baino gehiago igual mano-manon, ez? Ematen zuen lehen gurten Barrenetxeak irabazi zion, egia da, baina ematen zuen ez zela... Garaitezina zela. Garaitezina zela, hoi da. Ezin zela berangana aiatu, eta gehien bat horreatiken, defensan gatiken, berak beti hortxe zehatu du, defensan bere jokue, basatu da defensan, eta beti indo hartu, eta defenditu, eta aukera minimoa zeukenen, berak atakatu. Aprobetxatu. Akaso hor markatzen du aldea Urrizak, ez, defentsa horrekin. Sakean nolari zara ikusten, bai bat, bai bestea? Berdintxua idea. Ez du hartzen batek linea bat, batzutan izaten da hartzen dozo eta sake bat hartu eta beste bat egiten dozo eta segidan sake batzuk sartzen ditozonen gustora sentitzen za eta igual tanto batzuk egiten ditozo. Baina oain momentuz ez zaio ikusten inorrei sakekin dominatzen nahi denik. Eta partida gertutik jarraitzen ari dena, Imanol Ansa bigarrena arratsaldeon. Bueno, zer moduz ari zara bi oilarrauen arteko neurketa ikusten? Ba, bueno, hasiera polita egin du, ikustea Barrenetxeak galtzeko ezerreztak ala eta arriskatzea etorri ala, eta Urriza berriz bere lana egitea eta partio gorra espero dut. Buruz buruko txapelketan zu zeu ere aritu zara aurten, ez iazko emaitza on horiekin. Arantza geratu zaizu? Bai, azkenean, urtetik urtea pixkanaka gora jutia gure helburua. Baina, aurten Joanenea izugarrizko mailan dagoela ikusi deu. Lehenengo partidua zen, eta azpitik beha oso fuerte etorri zitzaiten. Eta merezimendu guztiz irabazizian, hasi, datorren urteako prestatuko dut, eta aurtengo Arantza datorren urtean kentze du. Eskerrik asko, Imanol, segi ondo. Zuri, eskerrik asko. 7 eta 5. Bai, oantxe indue, nik uste aurreneko tantoa izan du da peloteatu xamarra, bastante gorra indue. Bainarteko luzeena. Bai, big defendituz, eta azkenen Urrizak ongi gurutzatu du, eta tanto. Badua, Iturramako aurrelaria sakera. Iritsikote da. Oain, lehen esan duna berriro errepikatzen da, Sake ona, beste justu eraman txapan gainen nola jarri, eta gero frontoian luzea da, ezin aiatu. Hori da. 7 eta 6, ez du ez batek ez besteak aurrera egitea lortzen, banaka doaz. Gero, Imanole komentatu nahan sakez. Guzti pixko bat, Barrenetxea etorri dela bere Arantza oikentzea, eta iraztea daukela eta demostratzea eta arriskatzen nahi da. Biparetak eta ezker bat daukitzen tai da, ez zaizkio oso ongi atea, oain ezker bat saiatu daukitzen erdixa marre utzi dio, eta Urriza bela nahitea, betan tokitzetun, da finalean beuru esartzen du. Eta dirua nabarmen Urrizaren alde, Iñaki? Bai, Urrizak konfiantza handi ematen du, mano-manon. Eta egia da, lehen aipatu duen bezala, lehen gurten Barrenetxeak irabazi ziola, baina azkeneko urteotan Urrizan kontra jokatu duneo zeinek dirue doblen o diferentzia handiogin atatzen da. Pentsatu lehen gurteko txapeldune da Barrenetxea ikusi da ez da urten lehen gurteko momentun eta bitantokin 120 osteri da dirue, diferentzia handia. Ari dira pixkanaka tantoak luzatzen, ez? Orain peloteo apur bat gehiago ikusi dugu behintzat? Bai, hasieratik behintzat, hasierako nik uste 5-6 tantok izan du dila dena sakerrestoan, eta hola xatea dien tantoak eta guain pixko bat edie gehiago peloteatzen. Eta diruarena aipatu dugu, normala da, neurri batean, Urrizak ligaxka ona egin duelako. Adituek diote hori bai, Iruñekoa 180an dagoela oraindik salto bat egin dezakela gora eta finalerako ala egitea espero dela? Bai, posible da. Askotan ikusten da pilotari honekin, ikusten zenbat eta gehiago estutzen zaizkion partiduk, ateatzen dula indarra o ateatzen dula klasea eta oso kompetitiboa dela eta bere erakusten dula pauso bat gehiago eman dezakela.
nik askotan ikusi dut partiduik estutu partiduk eta beak esan duzu, guain irabaziko dio, igual kontrarioak eta ez. Bea defenditzen da azkenen. Indartxu Jodio Barrenetxea laugarnak, Urrizak eraman. Pelotari azpira joan zaio endikari, eta 9 eta 6, oraintxe neurketako alde handiena. Bai, oin arte berdin entzien, eta aurreko tanto hortan pasatu da, lehen aipatu duna, rebotera bota dio Barrenetxeak, nahi zion, rebotetik mine egingo zion, baina denboa ematen do, gero pilota goralde ateatzen denen nola reboten, ez baldin badu pikatzen, postura kazeatu indulako edola, oso garbi ateatzen da, eta Urrizak bere eskuineko postura horrekin mine egiten do. Eta guaine berak indio rebotetik tantoa. Txapelketako datak aipatzen ari ginela, ez dugu esan, baina aurten, COVID-19 dela eta aforoa, jakina da, Galarretan murriztu egingo dela, 40%koa beharko du izan, beraz, 600 pertsona inguru sartu litezke, eta lehengo urtean iaz, kopuru hori erraz gainitu zen, eta sarrerak aldez aurretik daude aurten, sarrera horiek lortzeko aukera Oriamendiren web horri aldean, eta esan bezala aforoa murriztua denez, etorren nahi duenak mugitu egin beharko du. Bai, gaina ez dakit izan du den pandemiako zeangatiken edo temangatiken edo, eta itxita handu da Galarreta, eta egie da, iriki ezkeotiken Galarretan jendea oso ongi bili dela. Movimentua dabil, antzematen da. Bai, nagaitzen da movimentu, eta eunotan bai, ze tanto hain dio noi. Dotore Endika Barrenetxea. Hoi bai dela milagro bat, sartu do, bote pronton da atzetiken, da errebesez, eta bueno. Eta zaleak eskertuta. Bai. Zaleak eskertuta. Gustora hartzen dira, alako tantoak. Berak ere akaso etzuen espero, ondo aterako zitzaionik? Keba, hoi da golpea botatzea ezpada, eta sartu do, eta txapan gainea dejada bat atea zaio. Bueno, gero aldagelan ziurre aterako dutela tantu honen kontua. Bai, esango dio, esplikatzeko aber nola indun. Nola indun. Berak ere segurazki ez du asmatuko, baina kontua da atera zaiola, eta 9 eta 7 jarri da Endika Barrenetxea. Oraintxe atera berri du Hernaniko aurrelariak. Pasa indo baina, ez zaio sakea funtzionatzen, Ze Barrenetxea sakekin ongi dabilen, normalen leku berdina sakatzen do beti, eta bera konfiantza ematen dio ere bai, baina oain ez dabil, oain luze ateatzen do, oain beldurrez joango da motziteko, eta beti... Baldintzatuta. Baldintzatuta, hoi da. Aliatuko da noski Endika Barrenetxea, kantxa erdira bota dio pilota, eraman Urrizak, baita Endikak ere. Ez da asmatzen ari. Ez, hor ikusten da... Normalean pelota hori eraman gozu. Hor ikusten da ez dela bere momentue. Normalen pilota hori eraman gozun errex. O buena jarriko zuen, o min pixko atingo zion igual, o saiatuko zen zerbait egiten da. Hor ikusi da saskiere oker sartu do, eta pausoak ez ditu txukun eman, da hor ikusi da ez da hola, momentun ez da hola. Eta pixkanaka bada ere, esan liteke, tartea haunditzen ari dela Urriza, banaka joan dira aserako tantu horietan, orain 3 tantuko aldea du, ez da ezer noski, baina orain arteko tarte handiena, esango nukenik. Bai, bigarren aldiz uste 3 tantora hartzen dela. Ez dauke, remonten ez da, 3 tanto ez da eus, sake bat hartzen dizo eta 6 iten die tantoak, baina, beti zure alde baldin badaude, beti garrantzitsu da. Eta kontra dauzkenak, pixu hoi dauke gainen. Beti 3 azpitik. Hoi da. Ligaxka itxiko duen azken neurketari gara ikusten Endika Barrenetxea eta Javier Urrizaren artekoa. Urriza finalean matematikoki sartzeko atarian da, 16 tantu egin behar ditu, gogoratu. Bai, 16 o 17 ez dakit seguro, 16-kin tanto bakarra lortuko luke, eta honez gero 8 dituenez,
bederatzigarrenarekin, puntuarekin. Ez, 16ekin ez, 17, Hori da. 16 ezkeo kentzen da bat. Hori da, bai, Kentzen da arrazoi bat. duzu. Eta orduan finalista eukiko luke aukera, izateko berak jokatu beharko luke semifinala. Geldituko batzen 17 azpitik. Baina, bueno, hoi praktikamente ezinezko ikustet, ez baldin bada zeo zer raroa gertatzen, porque gaina iruditzen zait, lehen aipatu duen bezala BA idela partidue dominatzen eta BA idela B-eran eramaten. Orain bai esan dezakegula, ez? Neurketako tarte handiena lortu diola, 4 tantuz galtzen. Une garrantzitsua izan liteke hau, Iñaki? Bai, hor aurreko tanton bezala, Barrenetxeak hor pilota hori normalen eraman ingozun. Oen beharek kejatu iten da, ikusten da garbi, beso altxatak nola kejatzen den, zatik ez dio behar bezala gerri esartu, eta saskie utzi do erdi hilda bezala eta erorintza jo, eta behare harritu, pues... Nola ez duen hoi da, pilota hori normalen eramatik jolako errez. Sakera Urritza. Eraman du Barrenetxeak. Horre bai, Barrenetxea joan da hilda uztea. Eskumuturre hilda utzi eta xua behar botea inda pasatzen, baina eskura uzten dio. Nik uste hor atakatu berriola gehiago. Sakea behin eskura etorri eta saiatzen da xua beho ezkerpa eta bilatzea eta nik uste velozia da sartu berdiola. Haserre, bere buruarekin endika Barrenetxea 12 eta 7. Eta gero berak fallatu duen pilota hori bai, normalen eamateko pilota zen. Boteko rido bat zen, eta ez dio behar bezala eutxi eta zabale alde indio. Iban Larrañaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Ondo esan marko du, bai. Bueno, hemen buruz-buruko ligaxka izten duen azken neurketari zara gertutik jarraitzen. Nola ikusten ari zara? Bai ez, lehengo urteko finala esango du ideala jogatzen ez, lehengo urteko finalean jogatzen bik, lehengo urteko finala kriston parte hartzen da, aber gaur olago hartzen, oain arte ondo idea jogatzen, Urritza bentaka txiki bat gatata, bueno, Barrenetxeak ez da ezerre galtzeko, eta espero kontra pixka ingo jola, eta parte poliba ikustu du. Erabat desberdina egin dute biek ibilbidea ligaxka honetan, Barrenetxeari ez zaizkio gauzak ondo atera, Urritzak 3 neurketa edo, hau du 3. neurketa, 2 irabazita, ia finalean dela esan liteke. Baina beste final aurreko bat badago, irailaren 19an, hori ere istua izatea espero da, Juanenea eta Endikaren artekoa. Nor ikusten duzu favorito? Bueno, aurrekoan ikusi zen ez, 30-29 bukautzen partidu, eta semifinalean ez paio inoi nervio goizurratzen, partidu istu ikusikoa. Gaztia Juaneneak hor dator, beti gora, da ni Gaztien alde beti, eta Juaneneak pauso bat aurra egin, da finalea txartela lortzen. Eskerrik asko, Iban. Bale, zuei. Bueno, esan du Iban Larrañaga, Juanenearen alde egingo lukela pustu egitekotan. Iñaki, hori animo pixka bat emango dio, ez? Bai, launek dieta, bueno, bate bestea defenditu, hori normala da. Normalen galdetzen dozunen pilotari bate zein gustatzen zaion, ez du, baina esaten horri biltzen saiatzen batea eta bestea bueltaka baino. Honek argi esan du ba. Honek argi esan du zein nahi du, irabaztea. Bueno, ari da Endika Barrenetxea aldea murriztuz edo, 9. ere egin du, 3 tantu da jarri da berriz. Orain sakea berreskuratuko du eta esan da zen ari gara, hori dela bere doai handiena hor egin lezake min, ez? Bai, sakeak funtzionatzen dion eta estutzen duen pixko bat Urriza eta partidu bistosogo bat ikusteko. Berak ere nahiko du, ligaxkak utzi dione arrantza hori atera, hau zapore txarra izango du zalantzarik gabe, iaz txapela atera eta nahiko zuen orain, zerbait gehiago eginez. Bai, dudik gabe, ez? Hoi pilotari batek 2 partidu galtzen julen eta gero aiatzen denen egoera hontan ez daukela deuseitek, baina bueno, bere imagine eta bere nivela erakutsi nahiko du eta saiatuko da aldun guztia egiten dudik gabe.
final aurreko ligaskau itxiko duen neurketa ikusten ari gara, aurretik ondoren esan dugu final aurrea izango dela irailaren 19 eta finala 26an, eta aurten Iñaki urrian atxeden hartuko du Galarretak, itxita egongo da, beste herri batzuetara emango dute euren jarduna, eta momentuan jakin badakit, zenbait partida eta zenbait txapelketa itxita daudela, Zarautz, Hondarribia, Azpeitian edo bideratuta behintzat, ez? Eta kirol dotore hau zabaltzea noski oso garrantzitsua da. Bai, hori dudik gabe, esan zuen azkeneko 3 astetan ostegunetan ez zuela emango, txapelketa bukatzeko larumatetan bakarrik emango zituela festivalak, eta gero urrin itxitan gozela, eta hori da, aipatu duzuen bezala, herri txikitan, frontoi txikitan da erakusteko asmoakin, o intentzio horrekin behintzat. Eta esan duzuen bezala, ez, Hondarrabin, da Azpeitin, da Zarautzen partiduk daudela, eta gero horren ondoren azaroan berriz irikiko dela, eta azaroan hasiko dela binakako txapelketa. Azaroan eta abenduan jokatuko da bai, binakako txapelketa hori, Gabon buelta horretan finala egitea da asmoa, eta ikusmin handia piztuko du txapelketa horrek, Galarretako kuadro eraberritu honetan, ez? Gazteak indarra hartzen ari dira, eskola indarra hartzen ari da, eta hor, ze bikote osatuko dituzten, eta... Bai, hoi da, beti oten da txapelketa hasi aurretik, beti oten da zea hoi, duda hoi abertzainek jokatuko duen, eta pilotarik dena jokatu nahi izaten du, eta ze parejak ateako dien, eta zein zeinekin, eta bueno, hoi ikusi beharko da berze pareja montatu, eta zeine jokatzen duen, eta bueno, ze sisteman jokatzen den, eta zenbat partidu, eta beti izaten da gustagarria txapelketa baten hasiera. Buruari ezetz esaten ari zaio Endika Barnetxea ez da gustura. Oain forzatuta bezala indo, baina tanto nahi indo, oain, bipar eta guztua gelditzeko modukoa zen bipar, eta hoi firmatzea bada. Baina, bueno, ez da sensazio honak nabaritzen zaio, ez ezkoan dago demuzin, eta... Tanto dotoreak uzten ari da, hori bai. Horre, buelta eman dion tanto hori, eta horrengo bipareta, zalantzarik gabe, tanto... Dotoreak egin ditu? Ongi da, kostatzen zaiola pixko bat oain, baina ongi da berea iken saiatzen da, eta hori pilota zailek eta ematien da, mano-manoa holaxe izaten da, mano-manoa nahiko ikustu izaten da, ez oso nik uste ez dela demostratzen bakoitzek dauken nivela, tantoak oso motxak die, hor sakatu do, eta urrizak eskura hartu do, guruzatu do, eta tantoa bukatu da, eta gelditzen za sensazio txarrakin, mano-manoa hola da. Sakea etzen txarra, baina aurkariak eraman, eta horrek ez du... Bai, eta perfecto gurutzatu da, eta gero bera aiatu denako esker bat daukitu dio, eta ez da zin izan du eman. 10 eta 15 Urriza aurretik, 5 tantuko aldea. Bai, eta 2 tanto gehiago egiten baditu, ja finalen. Atera du Urrizak. Sake oso ona, Bai, gaizto utzi dio eta ezin izan du Barnetxe. Bai, sake oso ona, altura pixko bat eman da, ez zuen velozidade hondik, baina pasa ez pasa, eta gurutzatu do, puntu esaktuan gurutzatu do. Asmatzen ari da Urriza sakean? Bai, haida asmatzen. Hasieran ez da asmatu, baina guain ja gurutzatzen, haida pixko bat azpiko posturakin sakatu do, eta hor perfecto sakatu do. Eta bat, ezkerpa eta gehiagin ateatzen bali mazo, beste aukera ematen diozo, eta ez da oso erresa izaten. Amaseigarrena egin du Iturramako aurrelariak eta badoa, atera du. Hor minik egin Endika Barnetxeak. Oen pasako da. Horen bai. 11 eta 16. Hor, bate beste mine ezin inez zaitu die, batek eskura, beste kentzen saiatu da, eta Urriza aurrea pasatzen saiatu da, baina pasatu ez dunen oso aurren harrapatu do bera, eta gero Barrenetxeak pilota hartu dunen gainetik errez pasatu da. Horretik Urrizak pena hartu do. Endika Urrutia, arratsaldeon.
Bueno, ze muzari zara final aurrekoa edo ligaxako azken partida ikusten? Bueno, gutxi ikusten ez berotzen ari naiz, baina bueno, nik uste betikoa ez Urriza bere maila ematen dela, nik uste indikai dela poliki gerra pixka bat ematen, baina ikusten danez Urrizak parte guztia dominatzen du egite ditu. Sakean ere esaten ari ginen azken tanto hauetan asmatzen ari dela. Defentsa esan gabe doa hori dominatzen duela, beraz bikote perfektua ez, ia. Bai, hori da, eske Urriza hor sakean ere indarra daka, koputzai asko laguntzen dio eta violentzia asko ematen dio sakatzeko orduan, eta gero defenditzeko orduan jartzen zaigu zazpiterri zortzian eta ezin ez aurretik pasa eta ez atzetik, hasi que... Okerrik ezean bera izango da finalistetako bat, eta bigarren finalista izateko aukerak dituena bat behintzat zu, final aurreko horretan Juanenearen aurka arituko zara. Bai, hori da, bueno, dakagu semifinal bat, gure maila emateateako gea, eta bueno, haber partido politia egiten dugun eta finalera iristen naizen, ez? Politia izango litzake beste urte baten horregotea, eta bueno, a ber. Iaz hain justu, final aurrekoraino iritsi zinen, aurten nahiko duzu ez, pauso bat gehiago. Bai, hori da, nik uste mano-manoan mamu bat bezala dakadala arantzatzo bat, beti hortxe egatzen naiz, beti momentu horretan, baina bueno, esan dudana, pozik beste semifinaletan egotea, eta bueno, seinale hona izatea ez, hor egotea bai, baina bueno, politia izango litzake finalera iristea eta irabaztea. Juanenea indartsu dago, baina bildurrik ez. Bai, hori da, Juanenea urten Kriston emaia ematen ari da, Kriston subida eman dio bere jokuari, eta bueno, beldurra sartzen du gorputzean, eta bueno, lan asko inberko dugu irabazteko. 17 eta 12 endika orain bai, Javier Urriza izango da, edo da, matematikoki finalizetako bat, ea arantza hori lortzea ateratzen duzun, segi ondo? Bale, eskerrik asko. Iñaki Urriza finalean da? Bai, ospatu do gaina, bote pronto bat eramando sake bat zailezena, tanto indo eta eskumuturekin okabile itxita ospatu do. Bera ere konturatu da orduan. Oida. Eta bi tanto igualak izan du die. Urrengo tanto Urriza sakatu do, sake ona eta Barrenetxea justu eramando. Ba, 17 eta 12 jarri dira. Eta esan dakoa, lortu du Javier Urrizak irailaren 26-ako finalerako txartela, eta orain endikarekin esan ari ginen, berak final aurrekoa jokatu beharko du, Juanenea indartsu da, baina bildurrik ez. Ez, gaina aipatu do berak guk aipatu duna hasieran, egia da, aipatu dula dela pilotari bat dena daukena, sake ona rebotea eta mano-manoan ikusten nula lehenago lertu hartzula, eta beti berak esan duen bezala mamu bat da hor, segin finaleta jatzen da, eta azken pausoi kosta itentzaio ematen. Nik ikusten un finalista, guan dela urte batzuk ja, aurrelari bezala ibiltzen zenen, gero atzera pasatu zen, eta ja remonteko jugada guztik dominatzen zituen, sakatzen zuen ongi reboteature baita, esaten jo, honek mano-mano zeinek irabazi behar dio honei, baina beti hortxe gelitu da pauso batea eta finala ezin nahiatuz. Gainera orain, atzeko kuadrotan ari da, geratu zaioala ere, aurrelari ikutu hori, kombinazio ona dauka. Bai, gaina oso pilotaria da, lehen aipatu duen bezala, frontonen edozein jokaldi ikusten oso dominatzen dula. Eta gero bista hundikin jokatzen do, ikusten oso irakurtzen dula partidu ongi, bote eitea bota behar dunen, ezkerpareta ukitu behar dunen, pilotari bat pasatu behar dunen, eta da oso pilotari bat oso kompletoa da. Atxeden hartzen ari dira bi pilotariak, Urriza bueltatu da kantxara. Zintzo, entzun ditu Etxeberria Hirugarrenaren gomendioak, eta beste hainbeste, Barnetxea Laugarrenak aritze zubiri dauka botillero lanetan, zer esan ote dio? Euskalo ez, askotan botileroak, izaten da hortxe, beha inbar ditun gauzetaz konbentzitzeko bakarrik bai batzutan, edo ez baldin bada konturatzen zehoz egiten nahi dela, edo esateko denbozin txokoan gelitzen zaizota ezkerpareta ukitu, edo sakei pixkoat geixio, violentzi geixiokin tira, holaxeko gauzek, eta askotan pilotarik beak garbi dauzken gauzek baieztatzeko besteik ez da zehatzeko eta konbentzituta egoteko. Gogorarazi eta morala hilo eta horrelakoak ez? Hoi da, beti launtzen do, duda, ez zaizkizonen gauzek ateatzen, konfiantzako bat baldin badukezo, launtzen dizo beti apoio bat. Guze, atera du. Ea bigarrengoan.
Bueno, hor mine egin dio. Bai, oso sake ona. Oso ona. Bigarrengoa kolokatzea joan da txukun, eta espezial kursatu Eta du asmatu du. Baita Urrizak ezin izan du saski sartu, saiatu da goitik, baina azkeneko momentun ezkerpat daukitu eta takoa edo. Ba, sakez egiten dion lehena edo bigarrengoa da, Ba ez dira, itanto asko egiten sakez. Zatik engaina lehen esan du bezala sakek asko haidie eramaten justu eta txapa gainen. Nik uste sakerreston tanto gehiago izango diela saken baino. Sake baino. Saiatu da berriz berdina egiten, baina orain Urrizak ederki eraman du. Hain hanketan sartu dio. Berriz saiatu da, baina Ez zaio ondo atera. ez botea iteko momentun, saskien nola bat sartu bertzun da ezin izan du sartu. Bueno, 18 eta 13 momentu honetan neurketa. Artudon bentaja horrei eusten nahi zaio. Bai. 5 tanto txoko bentaja hori Artudo eta hoixe mantentzen nahi die. Eta 5 tanto neurketaren garai honetan, bueno, bada zerbait, ez? 18 Urrizak eginda eta aurkaria 13 bueno, 5 tanto horiek haize pixkat emango dio Irundarrari. Bai. Beti hor bentaja hori daukezo. Oan, arriskutsu izaten da Barrenetxea bezalako pilotari batekin, ez? Sake oso ona dauke, eta funtzionatzen hasten baldin bazaio, 5 tanto bentaja hori seitun jaten da. Sakatzailea ez baldin bada, 5 tantoko errenta hartzen badizo batek mano-manon, eta kontrarioa sakatzailea ez baldin bada, ja hilda dago, praktikamente. Porque sakek ez dizkizo kentzen, violentzik ez dio ematen, hoi askotan aurrelari gertatzen zen. Ba, aurrelari batek sake ona etzuna, eta bentaja bat hartzen baldin bazion beste batek, ba, gero bazekin sakekin minik ez ziola ingo. Da, beti gertatzen zen, baino, Barrenetxean kasun ezberdine da sakatzaile baten kasun. Bakilako, sartu ezazkela 2-3 sake segidan, eta ja partidun sartzen da berrize. Ba, horren bila joango da zalantzarik gabendik Barrenetxea. Errebotera bota dio, Urrizak ez du pilota hori eraman, eta esaten ari ginena, 3 jarri zaio, Bai, Urrizak ez du asmatu bere pilota zoan eskura eukidu hasieran, eta ez dio minikin, eta gero Barrenetxea beak indio mine. Aurrena pelotazo violento baten, eta gero rebotea botata. Eta gero partiduen luzatzen denen askotan gertatzen da, zazpiter nahi badie pelotean, rebotera etza aurrenen bezain fresko etortzen, eta kosta iten da, eta Urrizari hori gertatu zaio. Ibili da zalantzan aire sartu hor reboteko utzi, eta reboteko utzi dune, baina gero hori da luzea baita. Iñaki. Sake oso ona. Hoixe da Barrenetxeak inberduna. Gertatu leikena, ez? Sakatzaile batekin 5 tanto ez da asko. Ez da asko. Eta, bueno, neurketan ez dakit esan dezakekun inoiz atera denik, baina orain mintzate barruan dago. 18 eta 16 garren egin du Barrenetxeak eta sakez gainera. Bai, eta sakekin konfiantza hartzen baldin badu, pues estutuko da, seguro. Ikusi behar da, seitzen duen, linea hortan. Ez da erraixa izaten, beste sake bat ona egiten baldin badu, beak konfiantza hartzen du, eta orduan funtzionatzen dio, baina. Tanto hau, erabaki horra izan liteke. Bai, hor Urrizak. Luze jo du Urrizak. Eta ez du eraman. Hor aurren ibili die biek, xoabe elkarri hanketan botea inaztea, eta hortan Urriza da nausi. Zatik, hor berak defenditzen do gehiena, eta geho ikusi dunen aukera, rebotea bota dio, eta rebotea bota dionen ja bik oso aurren zeuden. Haitu die jokatzen biek bate besten aurren botea itea, eta gero ja Barrenetxea joan barri izan du, ba ez dakit, 6. kuadrotik korrika errebotea, eta ja hor indarrak ja gastatuta da, hoi da. 19 eta 16 jarri da Urriza. Sakea berak izango du orain. Ba, bide hona zeraman endikak, 18 eta 13 egon dira, 18 eta 16 jartzeraino.
Bai, eta gero esan du sake bat indona ona, hortxe mine indona, eta bestea segidan ona egiten zuen, da urrengo sakea berriz ezkerpa eta gehiagin eskura bandio. Urriza lasai ikusten da, oan ja, presioik gabe eta... Badaki finalean dagoela, txartela lortu duela honez gero. Hoi da, beste lasaitasun batekin jokatuko da. Atera du Urrizak, hanketara joan zaio. Bai, falta zen eta salto indu garaian hanken jo da baina. Ez dion aberikin behintzat. Zerbait bai. Bai, iriki dio, bai. Iriki dio, bai. Leku zea da gaina. Txarra. Bai, espinian zea hortan, berneko hortan haragi oso fine eta azala eta seitun irikitzen da. Da, iriki dio seguro baina. Odol asko baina. Odol dezente ikusten diogu, Endika Barnetxeari. Ez du erren ondirik egiten baina. Baina oso errez irikitzen den puntu da, ez dur kontra da eta haragi oso gutxi da hor, eta oso errez irikitzen da. Orain erren pixka bat gehiagoak eso? Bai. Hoi ikusi beharko da, zemateko iriki indion. Bai, desente ingozun, odol askoa idautatzen. Aldageletara bidean Endika Barnetxea, pilotaka da latza hartu du. Bai, suerte txarrekoa gaina, sakea falta zen, da berak kentzea joan da, salto inda kentzea eta alare hanken jo dio. Ikusin beharko da, ber. Zenbateraino daukan, segitzeko aukerarik baote duen. Hortxe, errepikapenean ikusiko dugu. Bai, aurrena gainean baten bezala jotzen dio eta gero besten. Baina kolpea bestean dauka, ez? Ezkerrekoan. Ez eskuinen, unik uste, eskuineko hanken. Bai, hori da. Eskue botatzen duna, no? Eta hor irikiko zion. Aurrena ematen do zapatian jotzen diola, ezkerren eta gero eskuinen. Ikusi egin behar ba, zauriak jarraitzen uzten dion ala ez, Endika Barnetxeari. Pena da, 19 eta 17 jarri da. Aritz Juanenea, arratsaldeon. Bueno, zer moduz ikusten ari zara partida, ez da orain unerik egokiena, minartu du Endikak eta ikusi egin behar jarraitzeko moduan dagoen ala ez, baina bestela, bueno, partida berdindua behintzat ikusten ari gara, ez? Bai, partidu berdindua ez, lehenezko Urriza hasi da irabazten naixa, eta baina mazpitantu intu Urrizaia, eta ja finalean dago, eta nik uste bera ja lasaitu izango dela Urrizere, eta Barnetxek ere deus galtzekorik ez du, Barnetxeare ongei da, eta bain partidua nik uste estutua izango dela bukaera arte segitzen baldin badu Barnetxeak. Zer moduz ari zara ikusten Urriza? Galdetzen dizut, bueno, finaleko txartela eskuratu duelako honez gero, eta zu bidean egon zaitezkelako, edo hautagaietako bat zarelako, finalerdia jokatuko duzulako irailaren 19an. Urriza txapelketa guzti nahi da, erakusten denan gainetik dagoela, gaur egun guaini benpin, lehen guztien eskapatu zitzaion txapel hori, bueno, aurten ikusten zaio eskapatzeko usteko ez dagoela ez dula asma hondirik, onge dago bera, bueno, gaurko partiduan ikuste guain ja lasaituko dela eta irabazterateko dudik gabe, eta gero finala preparateko do berak, badauke bi aste izango txo preparatzeko, eta ni semifinal hortan nago, eta oso pozik, semifinala jokatuko, ez daukit deus galtzekorek, txapelketa oso ona jokatutela uste dut nik, eta alduten guztien guz semifinalari aurrera atetzeko. Zalantzarik gabe, esan duzu Javier Urriza ondo ikusten ari garela, baina Aritz Juanenea ere oso ondo ikusi dugu aurten, eta itzlarritan esan liteke, bueno, txapelketako ez ustekoa Juanenea izan dela? Bai, guain arte ala esaten alduz ez, zortzi partidu jokatu jut, 7 irabazit jut, eta nik uste hori oso gutxitan pasatu izango dela egia esan. Formatu honek partidu asko jokarazten dio azpitik edoen pilotari bat ere, eta nik suerte izan dut partidu gehienek irabazit joztela, Urrizen kontra bakarra galdu nuen, baina Urrizen kontra ere partidu handi jokatu nire uste dut nire posible den barrenen.
eta egia esan txapelketa honetan protagonista zaten nahi gaberen ikuste. Gero egia esan ere launak eta kristonpia apoi ezenete, eta beraien laguntzerik gabe ezingo zen txapelketa gola ate, porque ikaragarrizko zalaparta eta patzen dire, eta beraire eskerraman, hemendik. Semifinala bino lehen, semifinalen igual ez dute deus esateko izango beraien zeta. Bueno, ligaxka ona egiten ari zarela zalantzarik gabe, baina behin final horretara iritsi eta ez zara horrekin konformen gongo. Zerbait gehiago nahiko duzu, ez? Bueno, nire etzako ja txapelketa handien dutela uste dut, ligila hontan sartzea ametso bat zen, errealitate bihurtu nun, ligila hontan bi partidu irabazetiot Endika eta Barrenetxeare, hori ere inok ez zuen pentsatuko, nik ere ez nuen pentsatzen irabazteko nitula, irabazen nitun, eta oain nire burure behintzen nik ez diot deus eskatzen. Jendek igual eskatuko dit, jendek bete eskatzen dizola aldutzen guztia ematen, nik alduten guztia emangot, nik lasai honbra dauket txapelketa hontan induten guztikin, ja nik uste helburu bete ituztela nahiko eta sobra. Bueno, segi dezala ametsak, Aritz, eta suerte irailaren 19. Bai, eskerrik asko. Aritz, Juanenea, zalantzarik gabe, buruz-buruko txapelketa hontako ezustekoa bera izan da, sekulako maila eman du aurtengo txapelketan, eta ametsa zela zioen, eta egi bihurtu du ametxori, baina ez du argi esan inaki, baina nahiko du ametsa hunditu, ez? Bai. Eta finala iritsi. Dudik gabe. Ikusten zaio gaina oso pozik daola, eta apoiatu dioan guztikin, eta laune seitu diola, eta nik gauz bat esan bar diot, Juanen eta gero esango diot behai gaina. Hoi, txapelketa honetan ja indula nahikoa, eta hoi berak aprobetxatu imardon momentu hau, eta hoain semifinal bat jokatzea dit, eta ez to pentsatu behin nahikoa indula, eta igual bere buruela saitzeko modu bat da. Presioak kendu, ez? Presioak kendu, eta igual hobekio sentitzen daola, baina txapelketa ez da bukatu. Bestela izango litzeke, ja nik indotena, eta utzi ez, besteari jokatzen eta ez, bera hor da oraindik eta lortu dezake. Eta lehen hori haitu bainion esaten, bueno, pues jazta indula, baina lortu dezake eta berak inbardo saiatu, eta be buru estutu eta egin gaina. Bueno, hemendik mezua Juaneneari dena den, esango diozu gero aurrez aurre, eta kantxara itzuli da zorionez Endika Barrenetxea, tanto bizia jokatzen ari dira, tanto ona, eta ikusi merda Urrizak ze pilota eraman du nor bat, Bai, baina bestea ez. Bestea, dejada bota dio, eta hoia ezin izan du da, baina bat ikusgarri eramando, zaile, hola saski ez dakin hola sartuta, Eta tantu bakar batera jarri da Endika Barrenetxea, 18. egin du, ez dakit, erranka pixka bat egiten ez dute duen? Bai, pixko bat egiten dio, seguramente golpe eukiko eta min eukiko dio, berotzen denen pasatuko zaila, berruzten dio mentzat partidu bukatzen da, nio pixko bat egiten da bai. Eta bihar ere gogoratuko da, pilota horrekin. Bai. Bihar hanka hoi lurren jartzen kostako zaio igual. Esan du Iñaki Gazteluk sakatzaile bati 5 tantu edo 5 tantuko errenta ateratzea ez dela asko eta ez da izan tantu bakarrera jarri da Barrenetxea eta sakea berak neurketa berdindu dezake. Hor da txapelduna. Gaizto jarri dio, baina eraman du, eta orain tanto dotorea egin du Javier Urrizak hori eramatea. Sakea ezkerparetak gehitxokin sakatu do, eta eraman do, eta gero defenditu inbar izan du, eta Urrizak beburua aurrea bota do, eta bi paretain do. Nik uste aurten eta igual aurreko urtetan faltan botatzen dena pixko bat da hori. Mano-mano gehiago jokatzen da defenditzea, denbozin defenditzea, eta zazpiko adron gurutzatzea, eta adibidez oain Urrizak indun jugada hori faltan botatzen da. Aurrera joan da atakatzea, hoi da. Asko egoten da, 6 erdin jartzen die, 6 erdin gurun zazpin, da igual pilotan gatiken da, eta jokatzeko era, eta hori kanpotik ez da errexaiak egiten, baina botatzen da faltan hori, oain Urrizak indun jugada hori. Segi aurrera eta hartuta, bipareta bat bota eta hola bukatu tantoa. Eta ondo aterazaio gainera, erasora jun eta tanto egin, 20 eta 18. Kanpora joan zaio Barrenetxe hori. Oan justu lau ereko arrastora sakatu da Urrizak ezkerparetakin, da bote korrido erantzun barra zeuken, eta ez to sartu, saskin. Aurpegian ere Barrenetxeari antzematen zaio ez, mina... Bai, mina eukiko do dudik gabe, eta gaina iriki eukiko do, eta ez da inkomodo ongo da, seguro. Neurketa burkatzen baldin badu, eta gukala nahi, ez du gutxi egingo. Urriza sakera.
Oain, Sake, bi sake Urrizak segidan igualak. Lauko arrastora eta ezker paletakin. Eta hoik bote pronton, bote korridon erantzun berreko sakek die eta oso zailek izaten die. Eta erantzuten bat jozore, normalen, ongi uste jozo edo suertez igual txapa gainen tanto egiten duzo. baina besteak tanto egiteko bidea ere bai, ez? Erantzun da ere. Hoi da. Hauain funtzionatzen nahi zaiona sakea Urriza da. Hogeita bi eta 18 Urriza aurretik. Eta esan dugu, asmatzen ari da, orain sakean. Azeran patxalxoa hasi da, baina orain tamaina hartu dio, nunbait? Bida, guain eskura berriz. Bai. Guk itzein durako izango zen. Aurreko biek perfektoen ditu eta guain eskura. Hirugarrena ez. No ze, defensa dauken, harrigarria da. Defensa horrekin ja dominatzea pasada. Defenditu do eta guain eskura dauke pilota. Tanto egin lezake. Ez, zeraman Barnetxeak. Urriza berriz. Eta bai. Azkeneko momentun ezkerpa eta hartu dio, bueltaka pilotak eta arrimatu intzaio eta ezin izan du ez da saski esartura. Mutil honen doaiak ikaragarria dira erremonterako. Bai, oso... Bizia, Bai, enbergadura handia dauke, hanka onak... kantxa asko harrapatzen du enbergadura horrekin, Ikaragarri, luzera horrekin. Ikaragarri. Eta gero hau da beste pilotari bate bai asko debutatu ezkiotiken ikaragarri ikasi duna, gauz guztetan ikasi do reboteatzen, ikasi do sakatzen, naiz eta hoi palatik heldu zen, eta pixkanaka... Munduko txapelduna izan dako da, pala. Hoi da. Eta ez da, esaten dozuna pilotari 100% endika bat den bezala adibidez ikusten tonanik pilotari goa dela, baina honek jakin do adaptatzen perfecto, eta bere rendimentue ateatzen, euneko berak dauken guziri. Iritsi eginda Javier Urriza, errebotera bota du, eta tanto, hogeita laugarrena egin du Iturramako aurrelariak, eta 6 tantuko aldea azken txanpa honetan. Bai, ezinen dabil oain ikuste Barrenetxea, pilota horreri errebote oso zai, ez emino ja 6 ez dioin. Nik minez egongo da. Normala ere bada, orain ezinean ibiltzea, halako kolpe hartu eta kantxara berriz ateratzea ez da gutxi. Bai. Odol arrasto latza dauka behintzat. Bai, lotu ingo zioan, segurona odola eta hoi gehioz botatzeko, baina puntun batzuk eman barra igual. Atera du Urrizak. Ja. Tanto. Sake oso ona, eta Errestoa ere bai. errestoa nola bat eramatea eta dejada tanto. Txukun ari zen, 20 eta 18 zeuden, eta 23 eta 18 ere jarri dira, segidan, Urrizak 3 tanto egin ditu jarraian. Ez du hola, hori baino takada handia horik ez du egin, Ez batek ez besteak. Ez da partidu, ez da puskatu, gehien txuna oantxe izango zen 24 eta 18 nik uste. Hori da. 6 tanton aldea minio partidu ez da buskatu, golpea hartu dunen 19 eta 17 ziela uste dut. Bai. 19 eta 17 zian, bai. Oen eskura duke Urrizak nahi du nahiteko. Tantoa egin lezake, aprobetsatuko du. Bai, perfecto, paretera sartu dut, eta beste makurtu besteik ez duin. Halako opariak ezin zaizkio Urrizari utzi. Hogeita 5 eta 19 tantu geratzen zaizkio Naparrari. Eta Barrenetxeak eukiko do. Bukatzeko gogoa. Minez balima dago bintzat. Saiatuko dala ere, markagailu hori txukuntzen alba du behintzat, noski minekin ez da erresa izaten eta. Atera du Urrizak, bi pareta, barruan da. Osogi. Dotore, 25 eta 20.
Hoxe daukein beharra guain, ez? Arriskatu eta guain sakeare, arriskatu. Sakea alden guztia saiatu, alden motxena o bizkorrena sakatu behintzat, eta hoxe da bere armak goiti eta baina hanka horrek ez dio asko launduko ez dara, sakatzeko. Ez inolaz ere. Ja, aipatu duna. Ez dio pilota erresagarri eta... Ez, arriskatzea esan du eta bida zabalea sakatu doze ozein urrizare hor zehatu inda, Ez zune esperoko. Bai, baina pasa garbi ezen gaina, erres pasako zen eta alare sartu inda, gero berak konturatu da eta damuture inda sartu izana. Gestoa inda osei junburukin. Berandu konturatu baina. Bai, hoi da, nontze hon. Barnetxea sakera. Berri zabalea nahi Erdira atera du, bai. erdira atea zago. Indartxu, Eta ezin. kanpora. Handika. Lehen urteko finalen, gaur faiatzen nahi den pilota bitenak eraman ingo zilun. Denak. Oin tako eman diona, leheno kanpora bata duna, lehen urten momentu oso honen Oso momentu honean, bai. Eta hoi hola izaten da. Momentu honen zaudenen, iduitzen zaizo ezin duzuela pilota bat faiatu, eta gaina egoten lekun, beti lekun. Bestek jotzen dunen, antzaude. Eta beti segundu milesima batzuk lehenago, ja movimentu egiten duzu, eta ja beti zaude puntun. Eta hoixe da pilotari batek momentu hoi daukenen, disfrutatu ikendo berake bai, eta resultatuke bai, etorri jendi. Egun eta ordu seinalatuan erantzun behar da, iaz pare-parean tokatu zitzaion, oso bolara honean eta txapela eraman zuen. Aurten bestelakoa da realitatea, baina... Eta lehen gurten gainea uste dut, seguro esateko ez dakit, uste dut, 18 eta 14 galtzen egon duzela Barrenetxea partidu. Iakero buelta eman zion. Buelta eman zion, hoi da. Eta 18 eta 14 gaur bezala, inorrek etzun espero urrizari buelta emango zionik, baina ikusi bartzen Arruan. ze bukaera intzun. 26 eta 22 egin du Barrenetxeak. Bai, hor azpitik soltatu indio ezkerpa eta pixkoat gehitxo hartu dio, eta kontrakartxako txapan ondora etorri zaio eta imposible izan du da urri izan zen. Ez da, azken txampa honetan ere etxitzen ari, Ez hortxe dago, Oita lauta 18 zienen ematen zuen partio puskatu zela, baina ez? Bida, beste lauta biko partzial bat indu eta hortxe dago, oendik ene. Ea sakea baliatzen duen txapeldunak. 23 erna egiteko. Ezkerpareta joz. Oen kanpoa, bai. Lehen berdintxue eta tanto ateatzaio, oso kostadutik jodo, eta hor zaile da. Remonten azpitik edo goitik jotzen baduzo pilota, errexago da sartzea, eta oso kostadutik jotzen baldin baduzo, ez baldin baduzo momentu prezisoan jotzen jo den momentun, o ezkerparetak gehiagi hartzen badizo, kanpo botatzeko asko ze arrisku gehi izaten da. Bere ere aserratu da, segurazki aurrekoan atera zaiolako, eta oraingoan ez. Hoi da. 27 eta 22 azken txampan ligaxka izten duen neurketa hau. Buen sake ona, Bueno, bastante eskura eta zaio, bai. Akaso gaiztuago izatea nahi zuen. Hor ikusi da urrizak, ze golpe nola dominatzen duen, ikusi do pilotari aurren zeukela eta azpitiken nola sartu dion, da errebote bota eta Barrenetxeak ezintzun deusen. Endika eta Juanene hemen ari dire eskilaretatik adi-adi neurketa jarraitzen, badakite finalean iristen baldin badira behintzate norri izango duten. Ondo asko ezagutzen dute baina. Bai, hoi da,
Hoi arki estudiatu da, hoia. Iritsi da, baina ez kantxara ez du. Eta Barrenetxeak zein duen, rebote bat hartu zaie eta goiko losan jarri eta Urriza buruz gain pasatu. Hoi bai, zaile dela. Gaur, ateratzen nahi zaizkio alakoak, Bai, egia esan, hoi behintzat, zaile, saiatzea eta ateatzea ere, zaile. 23 ere egin du. Endika Barrenetxeak 28 eta 23. Berriz ere bostantuko aldea. Bostanturekin denbora desenten... Bai, nik uste askotan eukiduela bostantuko alde hoi. Da, Urrizak administratzen jakindola hoi, alde hoi. Ez zaio ongi atera. Urrizari. Sake hona zen, da makurtuta saskie jarri bar izan dut eta hor perfekto ez bali maduzo sartzen, ez da frontisea aiatzen. Hor sake ona izan du da. Beste sake pare bat ikin ditun da... Berriz ere partiduan sartzen zaigu. Hoi da. Ordu bete oraintxe neurketak. Nahiko berdinduta doa. Barrenetxeak. Lehen aipatu duna ez, deus ez dauken pilota eta oain tako aukitu do. Ez denen momentu hoiz izaten da. Aipatu duzu konfinamentu ostean Galarretan mugimendua somatzen dela, erantzun berdina izaten duen urrian, ez? Zarautze, Hondarribian, Azpeitian. Hoi da, ez dakit, hoi lehi pixka darritu dit, urrian istea. Igual izango da, frontoi motzetako lotu zuelako eta gola, baina harritu dit istea, zatik ikusten nuen. Gara, bukatu da. Bukatu da. Hoi da. Ba, esaten eginena ikusten nuen movimentu eta igual seitu barrekoa, baina, bueno, enpresak jakingo do, zergatik eta ze erabaki hartu ditun, baina, neire egi esan pena ematen dit. Oain nola ez gan behin ondu ez dara eta oain ere bende hilabete baten ez dula Galarreta etorri behar, itzen zaiu raroa. Bueno, erremontea ikustera, Gipuzkoako beste herritara joateko aukera izango da esan bezala, Zarautzen Hondarribian Azpeitin bideratuta daudelako. 30 eta 24 gaien du zaio. Urriza Barrenetxea laugarrenari. Bazekien Iruñako aurrelariak finalean zegoela, azken tantu hauetan behintzat. Gakoa non egon da, Iñaki? Nik uste betiko Urrizan armatan egon dela ez. Urrizak defenditu asko egendo eta obligatzen do bere kontrarioak debilidadek erakustea eta erakusten dizkionen ordun berak atakatzen do. Bera Urriza beti lantzen do tantoa, eutxi bere defensan, segi eta pilota bat hona hartzen dunen berak bukatzen do. Baldintzatu du neurketa kolpe horrek? Igual pixkoa bai, 19 eta 17 zienen hartu do golpe hoi, eta momentu hortan ematentzun Barrenetxe bastante entonatuta zehola, zatik aurretik uste bostantoz edo ondiela, eta pixkoa baldintzatuko zuen. Gero ikusi delako indiola takada bat, eta 24-18 jarri zaio, eta hor puskatu bezala, naizta gero berriz ekarri duen lautantora edo irutantora, eta partidue bastante politia jokatu duen. Partida polita ikusi dugu bai, nahiko berdindua. Eta esan dakoa, Javier Urriza honez gero finalean da, finaleko txartela eskuratu du gaur. Eta beste final aurrekotik aterako da, hilaren 19an jokatuko den final aurreko hortatik aterako da, bigarren finalista Juanenea eta Endikaren arteko neurketa hortatik. Iñaki Gaztelu, eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko zuri. Eta ikusentzulei ere, eskerrik asko zuen arretagatik. Irailaren 19an Galarretan izango gaituzue Juanenea eta Endikaren arteko final aurreko hori eskaintzen eta nola ez baita irailaren 26ko final handi horretan. Bien bitartean, ondo segi, aio!
Arratsaldeon, Hernaniko Galarreta pilotalekutik ongi etorri jaialdiko 3. partida eskaini behar dizuegu. Ansa bigarrena eta Larrañaga, Juanenea eta Endikaren aurka. Iñaki Gaztelu, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon, berdin. Bueno, partida polita, edo itxura batean bintzat. Bai, partidu politia da, behi zeak dauzkeu, bi semifinalistak, mano-manokoak, elkarrekin Juanenea eta Endika, eta beste aldetik Ansa. Oso momentu honen da zea, pilotarie, naizta banaka etzun suerteik izan du, etzun bere hobena eman binaka oso ongi dabilena, eta gero Larrañaga, asko io den pilotarie, asko mejoratu dena, eta oso nivel ona ematen nahi dena. Juanenea eta Endika aurkari ikusi ditugu duela gutxi, berriz ere ikusiko ditugu, hilaren 19ko final aurreko horretan, baina orain bikote. Bai, hoi da, biek hemendik egun batzuta elkarren kontra jokatu beharko du eta irabazten duna finala jokatuko du. Baina, bueno, gaur indarrak elkartu ju eta pareja inbarko du. Eta ondo hasi dira? Momentuan, lehendabiziko bitantuak eurenak izan dira behintzat? Bai, aurrenekoan sakoiko txapara bota du eta bigarrena Juaneneak ezkerpa eta ukituta bi nerdira eta ez da inorrek amateik izan du. Ikusi inbarko da berze partidu ateatzen den. Oain Ansak errebotera bota du eta Endikak ezin izan du bueltatu. Ikusi behar da Ansak zer rendimentu atatzen duen partidu hontan, nik uste Juanenei bentaja pixko bat ematen diola oain parejaka, eta oso ongi dabielako, oso golpe bizi dauke, hanka honak eta difentzie, partidu honak itetunen eta difentzie markatzen dut, oso pilotari bistosoa da, ikusteko eta oso polite da. Nervio ikaragarrikoa, golpe handikoa eta... Bizia oso? Oso bizie, eta egia da disfrutatu egiten dizola remontez beak ematen dionen. Badago gainera esperantza pixka batez, Ansa bigarrenarekin iaz oso denboraldi ona egin zuen. Aurten, akaso ez zaio atera buruz-buruko txapelketa bintzat zaio atera berak nahi bezala, baina normal ere izaten da hori ere ez? Bai, ez da izat, mano-mano eta buruz-buruko da gertatzen dena da askotan esperantza batzuk iten diozu eta gero aurrenekoan eliminatzen dizu eta ematen duen mundu bukatu dela. Eta Juanenei gertatu zaiona urten berriz, 5 partidu irabazito eta ematen du munduko pilotariko bena da hola jarri. Baina hoi ez da hola izaten. Baina egia da, pilotari palo handien ematen dula eliminatzen denen eta ja esperantza batzuk indauzkenen. Eta Ansak, buruz-buru ez do funtzionatu etzaio atea eta eliminatu intzuen aurrenekoan, baina parejata oso ongiai da eta horrei bidatu behar dio. Momentuko ahi eutxi behar dio eta orseitu behar do. Eta neurketa berdintzea lortu dute Ansa bigarrena eta Larrañagak 3 jarri dira eta behin baino gehiagotan aipatu duguna ez, akaso buruz-burukoa ez dela txapelketa justuena, injustizi asko agerian uzten dituena, ez? Ansa bigarrenaren kasu esate baterako, maila ona ematen ari da binaka eta akaso buruz-buru baitzezkio gauzak atera, ez? Bai, hoi gertatzen da modalidade askotan. Etzai funtzionatzen parejatan urte txarra egiten aiza eta gero mano-manon urte hon batin eta eskuz, palaz eta denatan mano-mano urte hon batin eta ematen do oso ongi zabiltzela, denak zutaz hitz egiten du hau eta bestea. Eta, en cambio, igual parejatan oso ongi zabiltze, mano-manoa jatzen da eta zutaz espero da goiko liga eskara iristea eta etza iristen eta kriston golpea. Baina, bueno, ez da, nik uste hori deozeinik gertatzea da hola. Endikak adibidez urtero, Endika da pilotari bat, netzako aspaldin final bat jokatu hartzula mano-manokoa, eta beti hortxe da hola, mugan aiatzen da, eta fakultate guztik dauzke aiatzeko, eta beti hortxe gelditzen da. Aurten aukera ere izan dezake? Eta aurten berriz dago aukera berdinen. Ansak ezin izan du pilota hori eraman eta neurketako bigarren berdinketa launa dira. Esaten ari ginen, Endikak aurten berriz ere finalera iristeko aukera izango duela, irailaren 19an. Juanenea izango du aurrean, ez dizkio gauzak errex jarriko.
Ez, Juanenea heldu da oso momentu honen eta buruz burukoan askotan gertatzen da hori. Beitik heldu dena partidu asko jokatuta, oso rodatu etortzen da, jarri oten da mano-manoan eta beti izaten da peligrosoa. Eta Juaneneak jokatu izango jo, ez dakiz 7 partidu, oze jokatu jun, eta bat bakarrik galdu da urri izan kontra, eta bera konfiantza handik inongo da. Gaina, lehen aipatu du Antsa pilotari oso bizie dela eta golpe handikoa dela, eta aipatu behar da Juaneneak bai indarrik ikaragarriko pilotaria dela. Ez dola besten bizitasune, baina bere pilotak Antsana bezain violentoak izaten diela eta ikusgarri dela ze golpea dauken. Eta moral altuarekin dago, zalantzarik gabe oso partido oso maila ona ematen ari delako eta horrek ematen du kantxan segurtasun bat. Ez dio beldurrik izango endikari, ligaxkan gainera. Irabazi dio, ez du ziren gauzak, baina Juaneneak irabazi zuen azkenean 30 eta 29. Bai, ondu ziren, usteet lautantoz, bukaera, azkeneko 10 tantotan lautantoz ibilizela Juanene irabazten, gero endikak pasatu intziola, beste lautantoz, eta azkenen Juaneneak irabazizula. Aukerak biek dauzkea 150. Partidu hola berdindua jokatuta eta lehenguan ikusi izenakin, nik uste 150 daola partiduei. Eta horrela ez ustekoak izatea eta izen berriak ateratzea ona da oso, Galarretako eskola bere fruituak ematen ari da. Aurten nolabait Oriamendik eskola hori indartu egin nahi izan du, esate baterako momentu honetan kantxan dauzkagune Antsa Bigarna edo Larrañaga bera Galarretako eskolatik ateratako pilotariak dira. Eta azpiko lan horri eustea eta indartzea hori bai dela oinarrizko lana, ez? Erremonteak jarraitzea nahi baldin badugu behintzat. Bai, hoi dudik gabe, hoi modalidade gutzitan, eta erremonten gehiago oraindik eskola, zeatiken zuke erremonteko eskola bat inbarra oso mantendu, ez da eskue bezala jokatu dezakezola eozin frontoien, eozin herritan, eozin txokotan eskuzko pilota batekin ibili izatezke erremonten ja erreminta bat behar da, eta zuk ez badozo hoi bultzatzen enpresatiken eskola galdu iten da. Eta eskola galtzen baldin badozo, azkenen goienen abarik iten da. Ez epe motzen, baina urtek pasatzen dienen, gero konturatzen za eskolan ez daukegu pilotaririk eta gora ez die iristen. Eta beti lehengo pilotarikin gaude, orduan arriskutsu izaten da eskola hola deskuidatuta uztea. Goikoek ere aurkariak behar dituzte eta aurkariak berritzea, ez? Beti da. Bai, eta kompetitibitatea sortzen da horrek, eta eskolan daudenak gora iatu nahi du, eta goien daudenak eskolakoakin edo profesional eta jotzen denakin erne hon bar du, eta horrek beti iten do mejoratu erazi. Seina, neurketako 3. berdinketa, endika ikusi dugu pilota zaila zen, zinez, eta ezin izan du eraman. Bai, bueno, etzen hain zaila igual, rebote bat nahiko garbi ez, baina igual ez da oso ongi jarri eta goiti bera erori zaio, baina hoi normalen amatxeko pilota zuen endikak, Beste rebote bat du orain, Zaldi askoak. Iban Larrañagari alde egin dio. Bai, hor Juanenea ongi joan da, airen bile, Zea Antsa jotako pilotan bile eta ezkerpa eta ukitu do frontis aurretik eta hor ikusi da garbi nola hartzen duen pareta pilotak eta gero Larrañagak ezin izan du saskin sartu. 7 eta 6 Juanenea eta endika aurretik momentu honetan. Hor ikusi da, Juaneneak ez lehen aipatuna zein indarra dauken. Hor ezkerpa eta ukitu do, eta ez do bipareta hola gurutzatu perfecto, kantxan erdin botein do, eta Antsak ezin izan du ez da puntakin harture. Saiatu da, baina ze velozidaden, kantxan erdin botein da nora joan zaion pilota, hor Juaneneak ze indarra dauken ikusten da garbi. Halakoetan, Iñaki, buruz burukoan daukazunean, binakako partida hauek jokatzea, segurazki hona izango da. Nik uste dut, pilotari batek jokatu behar duela, naiz eta buruz buru jokatzen egon, batzuk egoten die esaten, ez nahiago duela hortako bakarrik egon, eta parejatan ez jokatu. Nik uste dut pilotarintzako hobena dela aktibo neotea.
Eta zuk mano-mano jokatu gara oso hien emeretzin, baldin bat zaude bi astelenotik pilotan jokatu gabe, zuretzako okerrago da, naiz da ez pentsatuzuk. Azkenen, kantxan zaudenen, enkantxatute otentza, pilotara jarri otentza eta beste modu batea eotentza. Eta geldik eoten baldin bat berriz, demuzin hortan pentsatzen, mano-manokan pentsatzen, eta zure burue demuzin estutzen. Eta asko ze hobea da pilotan jokatzea oan. Egia da azkeneko astea jatzen denen, pues, deskantzue behar dela. Eta deus ez pasatzeko, pues, egon barruzela aste bat igual pilotan jokatu gabe. Baina bestela, dudik gabe, hoben-hobena, bikotekare jokatzea dela. Ikus minaudia, pizten ari da gainera hilaren 19ko final aurreko partida hori, hori, Juanenea sekulako bolara honean dagoelako, endikak behingoz buruz buruko finalera sartzeko aukera izango lukeelako, euren arteko ligaskako neurketa hori oso istua izan zelako, eta pentsa ikusmina nolakoa den, sarrerak aurten internet bidez erosteko aukera dago, eta jendea ari da mugitzen, beharko mugitu gainera, ze etorri nahi duena kontutan hartu behar du, aurten aforoa mugatua dela, COVID-19 madarikatu honek azoratu ditu baztarrak, hemen 600 pertsona baino gehiago ezin dira sartu, iazko finalean muga hori erraz gainditu zen, beraz gogoratu, bai final aurrera eta bai irailaren 26ko final handi horretara etorri nahi duenak, Orian Mendiko web orrialdean erosi ditzakela sarrerak honezkero, aforoa mugatua dela eta martxa honean ari direla saltzen, 3 ubikoitza.oriamendi.eus 6 eta 12 dezenteko tartea, momentuko haundiena, Juanenea Atendik aurretik. Bai, hor momentu txar bat izan du Hansak, 3 olau peliota garbi faiatutxo, bera soltatzea joan da, eta ez do, saskin sartu baten takoa jodo, besten trabukatu indo, eta oaine berdin, bipareta ikia joan da, eta lurrea joan zaio pilota. Eta gero beste tanto bat endikak suertez bipareta atea zaiona, ja bentaja desente hartu du bai. 6 eta 13 jarri dira orain, 7 tanto jarraian egin ditu bikote urdinak. Zemuzari zara bi final aurreko protagonistak ikusten, bikote diren arren? Nik uste geixio diela bikote bezala. Bikote bezala gaur oen faiatu do, pilota bipareta ikia joan da rebese zoizai ezen. Nik uste dut endika atzelari Barrenetxea eta biek daudela hor punta-puntan diferentzia markatzen duela urrengoa Larrañaga da eta asko mejoratu duen pilotaria da, baina diferentzi pixko bat badaukea eta ordun endikak dominatzen baldin bado, Juaneneak pilota frankoak hartzen ditu, pilota onak eta bere golpe horrekin da bere zea horrekin, indar horrekin, mina handi egiten da. Atzelarien artean, bai, esan gabe doa, Barrenetxea laugarna eta endika bera direla nolabait, bi punta-puntan daudenak, Iban Larrañagari da azken urteetan ere gorantz egiten, segurua da mutil hau, atzeko kuadroetan. Bai, Iban Larrañaga nik uste berak induna gehientxuna io dena, gehientxuna ez gehien nahi izan dena atzelaritan Larrañaga izango dela. Berak bi goiko ondio ikenta bera da urrengoa. Eta da pilotari bat, sake ona daukena, reboten ongi molatzen dena, eta gero peloteoan da asko mejoratu duna. Lehen goitik eta etzen hain ongi molatzen, azpitik beti eukido postura oso egoki eta gero pilotari, haure oso pilotari indartsua da eta ongi molatzen dena. Akaso esan duzu ez, gaur aldea egon liteke Juanenea eta endike bikote moduan apur bat gainetik daudela. Bai, nik uste geixio diela, guain. Hansak partidu hon bai jokatu ezkiota Larrañaga sakekin asmatu ezkiota, beti da partidu arriskutsua. Baina esan behar da, nik uste dutela, endika atzelari egon da, beti markatzen dula difentzi pixko bat zea hontan, partidu hontan. Eta seguru gazte hauek protagonismo itzela izango dutela urrengo txapelketan ere, buruz burukoa amaitu eta gero, azaroan, binakakoa jokatuko delako, azaroan eta abenduan, eta Gabon buelta horretan finala egitea da asmoa, eta txapelketa horrek ere emango du zer esana, ez? Aurten nolabait kuadroa berritu galarretan ze bikote izango diren, zenek jokatuko duen, horrek sortuko du zalaparta apur bat, ez? Kuadroko pilotarien artean. Bai, dudik gabe, ez? Oain kuadroa banatu inden hortan, oain galarretan murriztuta gelitu da lehengo alden, eta oain segun zenbat bikote
ateatzen dien, nik ez dakit ingo duen 6 bikotekin, o zenbat bikotekin ingo duen, baina ja bakoitza hasten da bere kalkuloak egiten da zemagarrena da on rankingen eta gutxi gora bera jokatu dezaken edo ez, eta hortxe hoi izaten da, hoi polite da. Kanpenota aurretiken denak ilusioakin jokatzeko eta ibiltzea. Azaroan eta abenduan jokatuko da bai binakako erremonte txapelketa eta aurretik urrian estrainekoz Galarretak ateak itxiko ditu. Orain arte ez da sekula egin, baina aurten enpresak erabaki du urrian ateak itxi eta nolabait Galarretako jarduera beste herri batzuetara zabaltzea eta jakin badakigu dagoeneko bideratuta daudela txapelketak eta partidak Azpeitian, Hondarribian, Zarautzen eta han izango da ziur aski badakit gure urrengo protagonista Rosa Ansa, arratsaldeon. Bueno, Rosa Ansa bigarrenaren izeba da, Galarretan ohiko bat. Larun batero ikusten dugu hemen, ilobaz gozatzen, erremonteaz gozatzen. Gaur zer moduz ikusten ari zara iloba? Gaur ikusten diot partidu zaila. Aurkari gogorrak dauzka eta bea ez dut ondo ikusten gaur. Ikusten nervioz etorri dela, ez dakit. Aipatzen ari ginen, aurten Galarretak ateak itxiko dituela urrian, estrainekoz, baina, Galarreta edo hemengo jarduna beste herri batzuetara eramango duela, Zarautzera, Hondarribiara, Azpeitira. Zer iruditzen ekimena, Rosa? Ondo. Beste herritan ezagutzia, porque, claro, Galarreta Hondarribietan ikuste ez dela jende asko etortzen. Zarauztik tare, igual Azpeititik eta batzuk etortzeia beti berdinak. Baina, ondo ikuste dut. Jendiek ezagutzeko. Kirol dotore hau ezagutzeko aukera emango delako. Ona etortzen garen badakigu hemen ze ikuskizun eta espektakulo dagoen, baina... Nik iloba ikusi dut leheno frontoi motzetan jokatzen eta hau asko gehiago gustatzen zait, Egia esan, han ikuste dut, lau juntatzei janien, igual asko pilatzei ala, ez dakit. Fronton luzean aio. Askoz ere. Oain, Hondarribira, Zarautzea joten badia, garbidak jungo naizela, oire bai. Ez daukagu inolako zalantzarik. Eskerrik asko, Rosa, eta segi disfrutatzen. Ondo, eskerrik asko zuri Jane, ondo segi, bai. Galarreta familia handi bat da, ostegunero, larun batero, antzeko pertsonak batzen gara hemen, kirol dotore hontaz gozatzen eta Rosa Ansa da hoietako bat, ilobaz gozatzen ari da gaur ere, eta esan du partidu zaila daukala, baina bikote gorriak kantu desente egin ditu elkarrezketa iraundu den bitartean eta 12 eta 13 jarri dira. Bai, aipatu duna, Larrañagari sakea zizaio funtzionatzen, kentzen nahi da sakea, eta gero Ansa beare zuzendu inda pixko bat, eta pelote violentzia ematen nahi zaio, eta tantoak bukatzen nahi da. Eta momentu honetan, berdinketa. Oraintxe Imanole Ansak berak egin du tantua, edo Juaneneari zaila jarri dio, eta 13. Bai, eta zeatik heldu da, Larrañagan saketik heldu da, okerra, o behantzako partidu zuzentzea. Zeatik sakea kentzen nahi zaio, eta bi sake uste sartu itola, eta bestek endikak eraman ditunak, juizu eraman ditu, eta gero Ansa airen bila joaten da, eta mina iten da. Esan du kide segurua dela Iban Larrañaga, eta sakea hartu duenean, asmatzen hasi dela. Hoi da, oain tantoa Juanenak indioa, eta oain ikusi behar da, berrendikak beak sakek funtzionatzen bali madio, beak Larrañaga bezain arriskutsue da. Aipatu du berak, Azpeiti alde hortan badago erremonterako joera, Azpeiti, Azkoiti alde hortan badirelako hainbat erremontista, eta Iban Larrañaga da horietako bat Azkoitiarra. Bai, beti izaldu da afizio handia, gu jokatzen ginen garaien bai, nik uste dut kuadro erdia Azpeitiarrak eta Donestebeko jendea zela. Desterdia Donestebearra. Desterdia Donestebearra, bai. Pilotari gehienak eta Azpeitiarrak profesionalak oaine mordoska bat egongo die, 6 azpi bat egongo die, seguraski. Eta Donestebekoak bai, kuadria bat egongo die, eta inguru hortakoak, Juanena eta zea bezala. Saldi Astarra dia. Saldi Astarra, Juanena eta Endika bezala. Malerreka inguru hori bai, bada afizioan, badira erremontistak, horkoa da
Donestebekoa da, jakin badakizue. Erremonteak eman duen izarra hundiena esan genezake, Koteto ezkurra eta horrek ezkurrak utzitako itzala handia da, eta segida ere ekarri du ez, edo behintzat bere inguruan sortu dira erremontistak. Bai, beti horren ingurun beti izan du dira, eta gero gaina han laxoan eta jokatzen du, plaza irikin, eta hortiken remontera pasatzen ziren. Eta ja ikasita hartzen zuen remonteko eskumuturreko jokoa eta nola manejatzen zen, eta horregatik pilotarik desente ateatzen zeatiken, Donestebetiken. Endikak atera duan sak eraman, Juanenea kanpora. 14, 15 eta 16. Berdin du partidu. Momentu baten 13 eta 6 uste jarri dela 7 tanto segidan indituenen, eta hor alde indioa ematen zuen partidu puskatu bertzola, baina berdin du eta guain partidu politia ikusteko aukeran gela nik uste. Esan dugu berez Juanenea eta Endika bikote gehiago zirela edo bikote handiago osatzen zutela, baina Ansa Bigarrena eta Larrañaga ez daude galtzeko, ez daude erregalatzeko. Ez momentu honetan oso ongi dira. Larrañagari utzi dio. Honek eraman Juaneneak gaizto. Eta tanto. 3 kuadrotik Juanenea sartzen denen ikusten da, ezin izan du ez da jarrire. Ez dio denbora eman. Denboik ez dio ematen. Ze velozidade ekarri duen pilotak eta... Juaneneak badu hori? Bai, Juanenea golpea... Ez ustean harrapaten. Oso zitala do golpea Juanenea. Juanenea sartzen denenan aurren denboik ez du ematen jartzeko. Eta hola soltatzen dionen eta pilotari eta egia da gozada bat dela bera ikusteare bai. Remontek velozidadea da bere zea funtse eta oso polike da ikustea. Bi aurrelariok oso golpe bizikoak dira. Eta zaila eman du Arransa Bigarrenak. Antsak pilota zaila eraman du eta ikusi behar da gero Juanenea nola joan den da azpitiken sartu duen pilota eta rebotea ota duen. Aldetxoa lortuz bikote urdina 18 eta 15 oraintxe. Ez zeukan erresa hor, Larrañagak. Ez, ja 13 kuadrantzeon eta azpiti jotako pilota zen da reboteoik normalen, goiti jotako pilotak eta normalen reboten gorak ateatzen die eta denbo gehiago ematen dizue jartzeko, baina pilota klaseoi Juanenea jo duen bezala reboten zailegoa da asko zen, kolokatzeare zailegoa delako. Aukera du hor Urnietako aurrelari gaztea, gora joan zaio Endikari. Behin bikote gorriak gerturatu zaienean, ez dute lortzen Juanenea eta Endikak aldea zabaltzea, bi dutanturen aldearekin dabiltza azkeneko tantotan. Bai, eusten nahi dira. Oen txuku nahi dira. Hasiera txarxamarra izan du, pilota gerrez fallatu jo, eta bere izeba Rosak esan du bezala nerviosa xamarra ziote den da. Entrevista egiten duzinuen bitarten nik usteo 6 tanto intuela segidan. Orduan lasaitu da. Izeba ikusita igual lasaitu da. Gabida oain Ansa bera oain mine iten nahi da, pilota hartzen dunen. Egia da Ansa aurre oten denen oso pilotari politi eta bizie dela. Eskumutura bizia du Ansak. 17 eta 18 jarri dira, lehen ere egon dira tantu bakar batera. 13 eta 12 uste dut. Eta 15 eta 16 ere egon dira. Baitare. Partidua berdintzeko aukera orain. Eraman du Endikak. Ipar eta polita baita Juaneneak ere, eraman Ansak. Endikak kanpora. Kantoa gorri 18. Abudu xamartiratu dio golpea, eta ezkerpareta jo eta kanpora, baina oso tanto politia jokatu du. Lortu dute partida berdintze, alde handi xamarra izan dute. Pentsa 6 eta 12 ere egon dira. 6 eta 13 ere bai. Hoi da, 6 eta 13 bai. Eta bain 18. Eta 18, Larrañaga sakera. Saken mine egiten do.
sakatzen dunen, asmatzen dunen min egiten du. Endikak eramando pilota, baina berriz pilota ona Larrañagantzat eta oen oso ongi gurutzatu du. Lanak izango ditu Endikak. Antopol. Ja oso! Suertez, nola bat errebotea ematea egon da, eta ezkerparet harrapatu dio, eta dira. Bai, ondo atera zaio, ez dakit berak intentzio hori zuen, baina... Bueno, ez zuen intentzio izan, hemen bai ez esamarko duke. Tanto bitxia ikusi berri dugu. 18 eta 19 aurreratu da berriro bikote urdina. Guain Endika Zabalera joan da sakatzea. Nik uste dut ez da hola gustora, txokotik sakatzen ez du asmatzen eta Zabaletik hasi da prueba iten, aberkentzen dion Ansari. 19 neurketako 5. berdinketa. Ez dakit hainbesteko aldea dagoen bikoten artean, Iñaki, 5. berdinketa 19. Ez da, hasieran partidu puskatu da zehola ematen zuen, baina hasiera xamarren zen, eta geroztiken egi da Larrañaga eta Antsa ongi ikusten ditutela. Igual jonena pixko bat hotzago ikusten dut, pilotan sartzeko garaien, baina bestek gorrik egizan oain oso ongi egia. Larrañagak aterako du gaur asmatzen ari da, baita Juanenea ere. Kanpora Antsa bigarrenak eta berriz aurretik bikote urdina. Endika Barnetxea, Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, txapelketa, buruzburuko txapelketagatik galdetu behar dizut. Oraindik txapelduna zara, iazko txapela zurea delako. Aurten nahiko zenuke seguraski, ez? Beste egoera batean egon. Final aurre eta final atari honetan. Bai, alaxe da, ez? Bueno, beste bi aste dauzkat, ez? Txapelaz gozatzeko, ez? Baina, bueno, aurtengo urtia konstiente naiz, ez dala nahi bezalakoa atea. Baina, bueno, urtero ez da lortzen nivel berdina ematia, ez? Hasiera batean etortzezea aldezun guztia egitea, baina gaur bezalako partidotan kontuatzezea minik gabe hartuta hemendik ateatzea ja nahiko gauza izateala, eta gaurkoan oire ez den lortu. Hanka ondo? Bai, bueno, joian nian momentuko mina eta hoi, eta bueno, gaur berotasunean ez dut sumatzen, eta hoain hasten naiz, lehengo minak eta antzematen, baina, bueno, ospitalea jun, txapa eta pintura pixkat eta entrenatzea. Iñaki eta biok kolpea ikusi dugunean esan dugu, gaur ez dakit, baina bihar segurazki bai, hor momentun bero-bero gaudela ez gara kontuatzen, adrenalina baita jotze izu momentuan, eta egila da, guain pixkanaka ja astezea notatzen, baina, bueno, otxuta gaude, ez da lehenengo aldia, azken arez, espero deu, ez da seinale txarra izango, eta, bueno, entrenatzen jarraituko deu. Zer moduz ikusten ari zara Juanenea eta Endika, bikote moduan bada ere? Tanto batzuk ikusitut eta asko gustatu zait bizitasuna. Oso bizi jokatzen ari dira, lau pelotarik velozidadea handia ematen pelotai, eta gero gozada bada horren jende gaztia eta horren dinamikoa ez kantxa barrun ikustea. Buruz buru beste modalitate mota bada, mantxogua da, ez? Eta nahi parejetako joku asko gustatzen zait, eta gaur hemen ditugun lau pelotariak punta-puntan daude momentu honetan. Final aurrean izango dira lau hoietatik bi, Juanenea eta Endika, nor ikusten duzu favorito? Hasiera batean ematezun Endika Juanenean aurretik gozala o gainetik, baina ligaxkan jokatu dutenean Juanenea gehiago dala erakutsi du, tanto batengatikan irabazizun, eta nik uste oso final aurre estua ikusiko degula, eta ea ligaxkan bezala, 29 nahi keuten, eta behintzat guk disfrutatze deun, eta igual behaiek ez horren beste, baina guk disfrutatze baldin badeu, ondo da. Galarretako jarduna, uda honi dagokionean behintzat, bueno, azkenetan da, aurten estraineko zeurrian galarretak ateak itxiko dituelako, eta galarretatik kanpora jokatzea tokatuko zaizkie, bideratuta daude honezkero partidak, Zarautzen, Azpeitian, Hondarribian, gogoa, pixka bat frontoia aldatzeko eta bide berriak topatzeko? Nere ustez bai, egia da, aurreko urtetan ere atea izan gehala, baina Gipuzkoa mailan ez gehala horren beste ibili, ez? Eta kasu honetan, 3 frontoi berritara irikitzea netzako oso positiboa da, frontoi berritara iriki, jende berrira, eta nik uste erremonteak frontoi motzean ere badaukala, ez? Bere jukua esan dezagun.
gero ere hilabeteko deskanso hori nik uste dut guri ere ondo etorriko zaigula, Galarretatik pixkatatea, destentratu, eta jarraian etortzei ganean berriz gogo biziz etortzeko. Bueno, indar berritu, endika osatu, hanka hori, eta frontoi motzean ikustera joango gara, bai ala bai. Osondo, eskerrik asko. Zuri. Endika Barnetxea laugarrena, errenka eginez etorri zaigu set honetara, baina ez du mina hundirik izango. Iñaki akaso, bihar apur bat gehiago, baino txapa eta pintura pixkatekin berritzeko esperantza daukan unbait. Ba, ez dakit, zertainoko irikio izango duno, baina seguramente medikun bateko ikusio zea baldemada, raspazo fuerte bat balimada eta odola, baina irikia balimada batzutan puntuk eta eman berriz zaten die, eta leku txarra da egia sendatzeko. Aragi gutxiko leku eta ez da oso zea izaten, errez sendatzen dena. Berdindu zaigu berriz ere neurketa, 22 jarri dira. Bikote gorria lasaitu edo berpiztu edo indar berritu edo ze egin zaigu? Bai, gaina irabazten ondu dira, ze elkarrizketa egin nahi zineten bitarten, 22 irabazten nahi dira, orduan izan ditu hansak momentuiko benak. Larrañaga beak esakekin oso ongi, eta bestekin komodo, baina guain berriz hartu du aurrea urdinek. Eta, bueno, partidu berdin du ikusten eta politia. Partidu oso, Barnetxeak esaten zuen bezala, binaka remontea askoz dinamikoa eta politiagoa eta bizigoa izaten da. Egia da, buruz burukoa dela urteko zita garrantzitsuena, baina binaka erremontea ikusteak normalen ikuskizuna handiagoa uzten du, ez? Pelota gehiago mugitzen dute, lau protagonista kantxan. Bai, banakakoai beti ematen zaio kriston garrantzie eta publiko aldetik segitu iten da banakakoa eta beste modalidadetan bai, baina egia da, banakakoa nei partikularki nahi zaitela asko gustatzen ze oso zaila da partidu bat ona ateatzea. Eta tanto asko oso motxak die eta geldialdi asko dauzke. Baina egia da, banakakoa beti izan du dela kanper txapelketaiko hobena eta beti garrantzi gehiena eman zaiona. Baina, konparatzen balimazo binakako partidu batekin, binakako partidu batek dauke beste dinamismo bat, beste velozidade bat, azkartasun bat, eta asko ze politikoa. Banaka jokatzeko oso kantxa hundie da, 54 metro die, eta horreatiken, tanto asko, gutxi peloteatzen dira, bi pelotazotan bukatzen die. Firmatuko genuke, iazko finala aterako balitza urten ere, ikuskizun aldetik diot? Bai, eta batez ere azkeneko 10 tantoak. Batez ere, lehen urteko finaleko azkeneko 10 tantoak izan duzien ikusgarrik. Izan duzien tanto oso peloteatuk, pilota oso zaiek eramanak, tanto oso onakinek, eta hori mano-manon gertatzen da, urten ikusten bali oso partidu bat ola, bai, baina bestela oso gutxitan, oso zaie da. Pilota celebrea galdu du horre Juaneneak, ez? Bai, alture handixamar hartu dio, eta igual tiatu dio, inbarren sartzea bota berren da goiti beda bota. 23 eta 25 jarri dira berriro aurretik Juanenea eta Endika. Ezin izan du hori eraman Larrañagak. Bai, Antsa aurren ezin kendu zibili da momentu baten alde batea eta bestea, eta Juaneneak nola pilota sartu eta gero oso leku txarrea etorri zaio Larrañagai. Bote pronto sartu behar izan du da eta pilota zaila zen oso. Esan duzu, kantxa luzea geratu hori dela buruz-buru jokatzeko, 54 metro hauetan jokatzeko, baina normalean erremontezaleak nahi odua frontoi luzea, ez? Orain frontoi motzean ere arituko dira, beste ikuskizun mota bat akaso, ez? Bai, nik uste dut palakinta gertatu zen bezala, frontoi motza dela, zea bat, oso partidu politiak ateatzen die frontoi motzen bai, baina da komplemento bat gaur egun beharrezkoa dena. Ze remontea frontoi batekin bakarrik usten bauzo Galarretakin bezala, jendek ez do ezagutzen, eta frontoi motzeta joaten baza ezagutara ziten dozo. Eta nik uste dut elkarrekin joan barreko gauzte dela motza eta luzea gaur egun da egoeran. Garai baten, jokatzen zuen Madriden, Iruñen, Donostin, eta frontoi luzek bazeuden, eta etzeon olako arazoik. Baina gaur egun
naizta remontea Galarreta den, Galarretan ikusten den remontea eta politena frontoi luzen den, motzen oso partidu honak atatzen dira eta beharrezko gauze dela iruditzen zait gaur egun. Era bat uztargarriak, ez? Erremontea ikusten jarraitzeko, hankamotz geratu litekelako frontoi bakarrean. Eta bueno, hor dago aurten egingo duen, Oriamendik egingo duen froga hori, ez? Urrian ateak itxi eta Gipuzkoako beste txoko batzuetara eraman. Beste modalidade batzuekin ere jaialdi kombinatuak egiteko asmoa badago, eta ea jendeak nola erantzuten duen. Bai, hoi ongi dau. Hoi beti beste frontoi eta irikitzen bali mauzo, jende gehiok ikusten do, eta jende gehiok ikusten bado aukera gehiago daukezo Galarretara eta etortzeko. Ze bestela pixkanaka, pues, azkenen Euskal Iruñan eta Galarreta gelditu zian, Euskal itxintzen. Eta gero Galarreta, eta ez bali madiozo bide berri bat deo bilatzen, eta lehengo sisteman saitzen bali madiozo, badakizo pixkanaka itzalingo dela. Larrañaga sakera, Juaneneak eraman, berriz ere atzelari Azkoitiarrak, pilota indartsua jarri du Juaneneak, eraman Larrañagak. Indika Barrenetxeari antzeko zerbait atera zaio, baina Juaneneari ez. Ez, hor Juanena pixkoa zabaldu inda igual bipa eta botako tezion, eta gero txokora eta diota ez da aiatu. Errebesez sartu da, eta ongi aide jokatzen, partidu zea aide. Nik uste, guain Antsa eta Larrañaga gehiago aidiela berea ematen Juanenea eta Endika baino. Hasiera txarro izan du, baina gero berdin du ez geoztiken txukun nahi dira, ongi ikuste jot. Bikote sendoa osatu zari dira Antsa bigarrena eta Larrañaga. 25 eta 27 ere jarri dira mune honetan. Pilotari gaztea kantxan eta armailetan ere bai, jende gaztea, Iñaki? Bai, Juanenean afizionatuk die normalen, berak aipatzen ziun bezala. Seitzen dioala eta zalaparta armatzen duela eta egia da eta ambientea hartzen du. Hori ona da, ona. Ona da gazte hoik eta etortzea eta gazteek beti bakizo, gazteek bizitasuna izaten du eta juergarako gogoa. Juergarako gogoa eta etortzea komeni. 25 eta 29. Bikote gorriak ez du lortzen, aurretik jarri da bai, baina orduz geroztik Juanenea eta Endika ari dira pixkate alde hori mantentzen. Bai, 22 ondu die irabazten, baina geroztiken 3 tanto intu eta beste 9, da oain zabaletiken sakatzen nahi denetik Endika, kentzen dio Antsa eta nik uste dut asmatu indula horrekin. Zabalea joaten. Endika gora bera hundirik gabe ikusten ari gara, oso sendo, seguru, fallo gutxi. Bai, gero kantxa asko kubritzen do, ongi manejatzen da, lehen aipatu duen bezala pilotari oso kompletoa da, konturatzen da sakea eskura ematen nahi baldin bada Zabala egon bardula kentzeko, oain Zabaletik sakatzen do eta Antsai saiatzen da kentzen, eta gero berak behar denen ezkerpa eta ukitzen do, eta pilota zaile bada eman, da oso kompletoa da. Eta oso zaile da Endikak partidu txar bat, ola desastre bat ditea. Irabaziko dio igual, baina berak askotan berea eman da. Hori ere eraman du ba. Hori zaile, oso zaile. Hor ikusten da ze klasea dauken. Ze pilotak eramateko gaitasune dauken. Hau ere ez da erresa. Gora joan zaio. Gehitxo kargatu bezala intzaio eta gero ezin bildu. 26 eta 30 bizi doa oso neurketa, Iñaki? Bai, oso... Bai, tanto azkarrak eta... Lehen esan duna, parejatan oso polite bi aurrelari oikin gaina bizi sartzen diela pilotara, oso bistosoa, oso polite eta ikusgarria partidu. Horrantsak eman indio pilotai, eta Juaneneak atzeak etorri behar izan du eta ezin izan du eutxi.
hor ikusten da batek pilota ona hartzen duen eta golpea baldin baduke nola dominatzen duen. Eta besteke amanin behar do eta ezin izan du dio eutxi. Hor zazpitik hartu do eta beste atzeak atea do. Gora, joan zaio pilota hori ere. 27 eta 30. Pilota gaiztoa. Bai. Oso gaiztoa ere, eta tanto 28 eta 30 une honetan. Bai, Antsak aurreko pilotari botek hori soltatu dio eta utxe indo, eta gero Larrañagak arrimatu indo, eta gero pilota on bat hartu donen, azpitiken oso ongi errebotera bota do, eta lehen aipatu duen bezala, azpitiken rebotea eta gaina paretaldea sartu zaio Endikai, eta imposible izan du eramatea. Ondo, txukun oso bigote gorria baita urdina ere, baina akaso aserako tanto egiten urdurixago ikusi ditugu Antza eta Larrañaga. Oain kotxeitu du, lortu du, partidu berdintzea eta ongi egia. Partidu politia da, emozionantea eta, bueno, bi tantora bakarrik daude eta aukerak hortxe dauzkea. Bueno, guk esatea basta. Aipatu dugu leno Galarretako eskola eta nola Antza bigarren eta Larrañaga eskola, bueno, hartatik ateratakoa diren. Erremonte eskola, gogoratu behar diegu baitara ikusentzulei, bueno, doakoa dela eta edozin etor litekela probatzera eta batek baino gehiago ez ustekoren bat igual eramango du, Iñaki? Bai, Elizalde intendentea, Galarretako intendentea dena, lehen profesionalizantutakoa, eta bera dabil gaina oain eskola eramaten, eta bai afizionatuk eta profesionalak eta denak entrenatzen, eta egie da oso garrantzitsua dela, holako persona bat egotea eskola eramaten. Asko dakin pilotari da, konturatzen dena non eta launtzen dizona pilo bat, non dauzkezon faioak, zeiten dozon gaizki, eta berak kanpotiken bista ikaragarri eduna, berak seitun konturatzen da, hau gaizki iten dozo, saiatu behar dozo hau iten, eta egia da, olako launtzaile batekin beti erresagoa dela eskola bat aurreateatzea, eta jendea etortzea ere bai. 30 bat gazte bada biltza, gaur egun? Ez dakit, zema da biltzen, banekin afizionatuk eskuzkoak eta batzuk baziela, eta palakoak eta ere bai, eta... Bai, beste modalitateko jendea. Hoi da, eskola eukitzea oso garrantzitsua da. Hori, barruan altzen Iñaki? Ez dakit, Juanenea txapa eskatzen nahi da, ez dakit, zei... Lankideek errepikapena jartzen baldin badigute, guk hemendik ez dugu ondo ikusi. Txapa eman du uste dut. Juaneneak ikusi du nunbait. Txapa, eman du bai. Bai, txapa izango zen. Ez da erresa ikustea horretik, enda kontrakatxa eurrezkoare bai. Soinuarekin gutxienez antzemateko. Hoi da, ze nabarmen duiten da soinukin, baina bestela hemen dena hormioia balitz oso zaila izango litzeke. 29 eta 32 Endika Juanenea aurretik bai, baina erabat puskatu ezin da, Ez, hortxe daude, berdinen daude. Oain oso partidu oso iriki dau, irutanto garrantzitsu die bukaeran, baina ez da ikusten olako diferentzia hasieran pentsatu genezaken igual Juanenak eta Endikak diferentzik eixio ateako zuela, baina ja behin azkeneko 10 tantotan sartuta partidu oso berdindua da. Tanto politak ikusten ari gara, hau ere borrokatua izaten ari daba. Oso bizia, tantoa eta oso ona. Aber ongi bukatzen duen. Pilota zai eraman da Antsak, Ai, ez zaio atera. Dejadak inbukatu nahi zunda. Igual gogoratu ingo da dejada hortaz, Behin baino gehiago. Bukaeran igual izango da baliagarria tantu utzi duen edo paritu duen tantu hori, 30 eta 32. Bai, eta gero gaina sake hartzen dola oain Larrañagak, eta igual mine egiten diola sakekin, da hori beti Juan barkamena eskatzen dio Endikai.
Oso ondo ari da. Oso ondo ari da. Ansa bigarrena esan behar nuen eta... Bai, aurrezto suertek izan du, Ansa gaur da tako batzuk eta jotzen, Normalen sartzen ditoik, baina gaur lau bost bat izan du itola saskin ez duna sartu. Hainbeste tiratzen diore bai ez dela erresa izaten. Hain golpe bizie dauke, askotan saskin kosta itezaio sartzen. Izebak tankera eman dio, urduri xamar etorri dela gaur. Bai, ala, esan da, hasieran ala zen behintzat, baina guain lasai egongo da, Izebare bai. Hala, konbeni behintzat, 30 eta 33, urdinak aurretik dira, ia partidu osoan bezalaxe, baina partida bizia, polita eta berdindua ikusten ari gara. Bai, demozien aurretik joan die, 22-20eko hortxe tanto oitan ezik, eta beti urdine joan di aurretik, baina ez zaio ikusten konfiantza jola esaten duzuna 6-7 tanto hartu dituela eta lasai. Bira etortzen die, 3, 2 eta hortxe da biltze eta arriskue dauke eozinek irazteko partidu hau. Bai, esan duguna, asera batean aldea haundiagoa zirudien artean, bikoteen artean, gero praktikan eta kantxan ez da horrela izan, ez? Ez da inbestekoa. Uste baino berdindugo daude bikotek. Hoi, Elizalden lana da, hoi, partidu montatzea eta parejak eta bikoteko osatzea, eta, bueno, zemat eta partidu berdindugo atea, hobekio indo lana seinale. Gaurkoan asmatu du bete-betean, ederra doa, partida. Maila bikaina ematen ari dira 4 pilotariak ere. Joanen kanpora. Kanpo jantzai handikai. Azpitik soltatu indio. Eta ezkerpa eta ukitu dio, eta azpitik jotakoan ezkerpa eta ukitzen mazo buelo handi hartzen do, eta zabalea aldein dio. Eta berriz bitantoa. Nahi dute, baina gorriak ez daude barkatzeko. Eta azken txampa honetan, areta gutxiago. Atera du Larrañagak. Juaneneak erantzun. Errebotera bidali du gainera. Berriz ere Azkoitiarra. Luze bota duen dika, ez da iritsiko. Berriz hortxe daude, tanto batea daude. Tanto bakar batera jarri dira bai. Eta horrela azken txampan tanto bakarrera jartzea nahikoa izaten da, urduritasunak hasteko, Bai, aurretik dina, normalen atzetik etortzen zaiona, jartzen do, nerviose jartzen do, ze ikusten dozo partidu irazten nahi zinela, eta atzekoa gero eta hobekio dela, eta konfiantzakin nahi dela, eta urduritu ikentza. Pilota latza eman du Iban Larrañagak. Berriz ere kanpora joan zaio. Pixko bat motx gelditu zaio, nik uste. Ez toka ongi kalkulatu, bestela pilota bera motx gelditu zaio, eta azpitiken golpea tiatu dio, eta ezkerpa eta askokin kanpo joan zaio. Eta neurketa berdintzea lortu dute. 33 eta hoain sakea Ibanek dauke. Eta asmatzen ari da sakean. Eta asmatzen baldin bado, partidu gorrik irazteko arriskue dau. Pilota ona eskapatu zaio hain. Irazteko partiduik ez da, pilotaik ez da dekaltzeik. Asarre! Biro batzuk ere bai tarteko, normala izaten da hori Iñaki. Bai, hoi partidu gara hortan ikusten oso pilota hori ona zela eta ezin zinula galdu eta galdu ozonen, pues normalen malaretxea eta errabia handi hartzen dozo eta horregatik ateatzen die barrengo genio guztik. Pilota erabaki horra izan zitekeen. Tanto Dotorea sartu du. Oso ongi Ansak, bipareta. Ikusi do, Juanenea txokoan zeukela eta ezkerpa eta pixkoa dukitu do eta oso ongi bipareta. 34 jarri da neurketa. Gauzak istutzen hasi dira partidaren azken txampa honetan. Javier Urriza, arratsaldeon. ¿Cómo estás viendo el encuentro? Que desde luego va muy parejo. Bueno, partido muy igualado, se va a decidir por detalles. La verdad que últimamente veo a Imanol Ansa con mucha decisión para acabar el tanto en los momentos importantes y vamos a ver si es capaz de hoy también de llevarse el gato al agua. Javier,
dos de los protagonistas de este encuentro. Uno de ellos será tu rival de cara a la próxima final del día 26. ¿Cómo estás viendo a Indica y cómo estás viendo a Juan Enea? Bueno, pues los veo a los dos con mucho juego, ¿no? La verdad que han demostrado en la liguilla de semifinales, de cuartos de final, que están muy bien, han hecho un gran campeonato, hoy también están haciendo un buen partido y desde luego que si quiero ganar al que llega a la final, pues voy a tener que jugar mucho. Bueno, no obstante, hemos visto en la liguilla que estás un punto por encima quizá de tus rivales, ganaste con facilidad tanto a Juan Enea como a Indica. ¿Cómo llegas de cara a esta final? Bueno, pues llego con muchísima ilusión, ¿no? La verdad que bueno, un año más estar ahí en el partido más importante del año es muy difícil, hay mucho trabajo detrás y a partir de ahí muy satisfecho con eso y a partir de ahí pues bueno, a tratar de llevar la chapela para casa y soy consciente que va a ser muy difícil, aunque el resultado en la liguilla ha sido favorable a mí, me costó también romper los partidos y no fueron partidos fáciles, así que concentrado en llegar lo mejor posible a esa final y vamos a ver contra quién me toca jugarla. Dice la cátedra que Urriza está ahora mismo al 80%, que puede dar más, te quedan 2 semanas claves por delante, ¿subirás ese peldaño? Bueno, ojalá tengan razón, ¿no? La verdad que yo trato de dar siempre el 100%, es mi forma de afrontar los partidos y desde luego que hay que ser inconformista y voy a tratar de llegar a la final si puedo mejor y tratar de dar mi mejor versión. Eskerrik asko, Urriza, sorteon. A vosotros, eskerrik asko. Javier Urriza, txapeldun handia, 6 txapel ditu buruz buru Iturramako aurrelariak eta ziur 7. honezkero buruan izango duela, ez buru gainean Iñaki, baina bai, barruan bueltak hariko dela, ez final hori nola jokatu eta nola aurrera eraman? Bai, dudik gabe ez, azkeneko 10 urtetan buruz burun referente bada, beak markatu itendo diferentzie eta gaina nik uste diferentzia handien markatzen dula, belen urten Barrenetxeak irabazi zion egia da, baina oso partidu gutxi galdutakoa da. Utergakin uste dute masterren partidun bate galduzula eta banaka diferentzia handien markatzen duna, bikotekare bai, bentajai gaundinak ematen dituna bera da. Eta seguro eukiko dula burun, gaina ikusita ze egoeratan aiatzen den, dena irabazita egilean eta badaki be aukerak hor daudela. Istu dira gauzak Galarretan, 36 eta 35 jarri dira aurretik Ansa eta Larrañaga. Baina berriz ere tantua eta berdinketa 36. Bai, partidu ona iga ikusten, partidu bizi eta bi aurrelarik oso pelotari bizik eta hemen ez dago inor humore emateko. Endikak ez dakit gerritik enpizko batek jatu iten zen, da ez dakit mina hartu duen, o kontratura txikin bat, o zehose gertatu zaion. Vestuariora sartu da, eta ez dakit. Esku ematen edo ikusi duzu? Bai, gerri ondoa eusten nahi zen, eta ez dakit, pixko bat arpegi, keja arpegi ez zeuken, da ez dakit, o mina hartu duen, o ez naiz konturatu, reboten baten induen, o... Bueno, 36. Ezin berdinduagoa doa neurketa. Gustora izango dira gorriak ere, atzetik hasi eta utzi egin diote. Eta begira azken txanpa honetara nola iritsi diren, maila oso honean. Indikarena ez den ezer eta partida amaitzeko aukera dagoen. Penalitzeke ez, hola iritsi azken txanpa honetara eta bukatu ezin. Bai, pena hundi, gaina partidu nahi ikusten, eta lehen esan zona gorrintzako hori, hor hartu duen mine edo. Gorrintzako garantzitsue da, beraientzako hori izaten da, iotzen nahi denen pilotari bat, hasieran aipatu duen bezala urdine bikote geixiote den, eta gorrintzako partidu garaiontan berdinduta aiatzea, behantzako ere pozgarri izango da, eta beak pentsatuko duela, aurkari gorrago aire frente iteko gai diela. Deno aipatu duzu, intendentearen lanak izaten direla bikoteak ezartzea eta partidak berdintzea. Binakako txapelketari begira ez da bikote txarra, Ansa Bigarren Larrañaga. Ez ona, oso bikote ona. Gaur egun nik uste dut 6 pareja, ez dakit, hain naiz jakin gabe zenbat montatuko dituen, hoi ez dakit inorreko hendiken,
edo 6 pareja edo montatzen baitu, seguramente bikote bezala gehiegi izango da eta banatu inbarko ditu. Berdintzen lanak, ez? Berdintzen, hoi da. Ze oin kantxan dauzkeun bi bikote hoik, bi bikote oso potente die. Orduan... Baina alako 6 topatzen kuadro baten zaila. Zaila dago. Orduan ikusi bar da. Ondo moldatzen dira, hori bai. Baina ondo moldatzea beti da ona bikotea, beti da errezagoa bikotea ona denean, ez? Maila ona duen alegia. Bai, baina garrantzitsua da ongi molatzea, askotan izaten die bikotek igual ez dienak oso ongi molatzen, eta haik eureko eune ez du ematen. Bikote gorria kantxan da. Juanenea zai ikusten dugu. Torrentika. Nunbait ez zuen min handirik izango. Zaldi asko atzelaria badator. Pitxazo mato igual sentitu izan do, ikustea olotzea igual pixko hartu ez da. Gauzak, iztu dira, iztu! 26. Eta ez nuke jakingo esaten Iñaki, azken tanto hauetan zein egon den finago. Aurretik bi bikoteak egon dira aurretik tarteren batean. Bai, eta azkeneko 6 tanto, 12 tantootan, 30 inguru hortatiken, nik uste bi fase bezala izan diela, baten batzuk asmatu egizio eta bestek. Oain momentu baten 36 eta 34 irabazten jarri die, ze Antza eta Larrañaga, usteot jarri diela irabazten aurrena, eta gero Juaneneak eta Endikak asmatu du, eta bere egin ditue bi tanto segidan. Eta holaxe haidie faseka bezala, haidie bi tantoka bezala. Atera du Endikak, nolala eraman du Antsak. Larrañagak kantxa erdian jarri du, Juanenea sartu, Antza sartu da. Bai, ze hanka bizik dituna, zazpiter dienio etorri eta nola sartu den. Oso ongi, Larrañaga. Larrañaga oso ondo. Berriz ere Azkoitiarra, bikain. Oan Antsak aukera. Eta baita probestu ere, 37 eta 36, Imanol Antsak tantu polita egin du. Bai, Larrañagak oso ongi defenditu do, pilota bat hemen 13 terdik hasi 14 buena jarri do. Gero Juaneneak ez do behar bezala asmatu eta Antsak aprobetxatu do beak tanto iteko. Ege da Antza dela pilotari bat, hola puntun da honen deskompensatu iten duna, igual defenditzen da eta atakatzea pasatzen da dauken golpekin. Ondo atera zaio. Eta gaina momentu egokian, ezin hobean, 37 eta 36an aurrea hartu dietelako Juanenea eta Endikari. Larrañaga sakera. Juaneneak ederki eraman du hori. Gaizto jarri du, baina Antsak eraman. Antsak eraman eta gaina parete arrimatu. 38 eta 36, bagorriak aurretik, Iñaki. Bai, oain azkeneko momentu honetan Antza bea ida partidu ezatzen, Larrañaga oso ongi bere lan egiten, eusten, eta Antza ida partidu epuskatzen, sartu iten da, eta gero pilotei eman iten dio, eta bera ida momentu honetan markatzen. Eta zein momentu egokian gainera, Bai, behar denen egia. Bukaera hontan. Luzea. Ona, tanto. Eta gora joan zaio, 39 garrana ere bai. Garaipena eskura du bikote gorriak. Gai, oain 3 tantoko errenta politi hartu du, gaina Larrañaga sakatzen nahi den bezala. Eta berak pozik ongo die, pareja horre irabazten badu. Atera du Larrañagak. Erantzun Juaneneak.
Eta bukatu da 40-26. Antza bigarrena eta Larrañaga, Juanenea eta Endikaren aurretik. Iñaki, nun egonda gakoa edo zena barmenduko zenduke? Bueno, nik partidun zehar esan du bezala, bukaeran behintzat eta partidu erdialdeare bai. Nik uste Larrañagak asmatu indula, sakekin, eta Larrañaga saken eta pelotean oso txukun ibili dela eusten, eta gero Antsak bere golpe bizi horrekin puskatu dula partidu eta beak aurreatea dula. Ba, Iñaki bagoaz, ikuslei gogoraziko diegu, buruzburuko txapelketa bete-betean dela Galarretan, irailaren 19an dela final aurrea, Juanenea eta Endikaren artekoa, bi saldiastarren arteko neurketa, ikusmin handia piztu duena, ligaxkan aurrez aurre aritu direnean oso partida estua ikusi dugulako, 30 eta 29 irabazi zuen orduan Juaneneak, baina final aurrea beste kontu bat izango da. Eta horko irabazlearen zain, finalean da dagoeneko Javier Urriza, final handia, buruzburuko final handia irailaren 26an jokatuko da. Iñaki Gaztelu, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta ikusentzule, espero dugu gozatu izana, gaur arratsaldeko partidarekin, zinez polita eta bizia izan da. Gogoratu, irailaren 19ko final aurrea eta irailaren 26ko buruzburuko final handia. Ordura arte, segi ondo!